Naiz irratian, bigarren kafea. Egun onda izuela Donostiako naiz gunetik. Hementxe gaude zinemaldi giroan murgilduta La Infiltrada eta La Sociedad de la Nieve pelikulen parean. Nahiko infiltratuta ibiltzen garagu Donostiako zinemaldian bai, baina elurrik ez egun hauetan. Hemen da San Migueletako uda txikia. Aste osoan eguraldi eguzkitsua eta udako temperaturak espero dira. Batzuk esango dute ez dela giro aproposena zinemaretoetan sartzeko, baina temperaturek gora egiten dutenean fresko egon zaitezke Kursal edo Printzipe bezalako aterpeetan. Darling, is it cool? From starving when it comes to this. I guess we're in time. If you're getting yourself well for me. Eta fresko gaude gu hemen Kursal parean gaurko egunez gertatutakoa kontatzeko izen asko aipatu behar ditugu. Izan ere, estatu mailan iraila da jaiotza gehien gertatzen diren hilabetea. Ez dugu txisterik egingo esanez, gabonetan ipurdi biztan ibiltzen dela jendea, baina... Tira, gainera, Hego Euskal Herrian hori ez da gertatzen. 2022an behintzat, urtarria izan zen hilabete arrakastatxoena. Arrakastatxoena jaiotzi buruz edo ipurdi biztan ibiltzari buruz. Jaiotzi buruz. Beraz, udatiarra gara. Arrakastatxoena... San Juansua. San Juansua, hori da. Bai, ez dira kontua gateratzen. Ez 9 hilabete, gaizkiri gara. Urtarrilerako, aste santuk igual. Hori da. Urtaren arabera, Ekiz. Dena delakoa. Famatu asko irailan jaio zirela ezin ukatu. Eta zinemaldian gaudenez, aktore batekin hasiko naiz. Are gehiago, duela 26 urte, Donostia saria irabazi zuen aktore batekin. Gaurko egunez jaio zen Michael Douglas. Que isso? Michael Douglas! Aktore eta zinema ekoizle estatu batuarra da Douglas, Kirk Douglas aktorearen semea. Laudorio ugari jaso ditu besteak beste 2 Oscar sari, bata ekoizle gisa eta beste aktore onenaren atalean. 5 Urrezko Globo sari, Primetime Emmy sari bat, Cecil B. DeMille saria eta AFI Life Achievement Award saria. Eta esan da bezala, Donostia saria 1987ko zinemaldian. 1975an, Douglasek One Flew Over the Cuckoo's Nest ekoitzi zuen Sol Sansekin batera. Filmak kritikaren eta ikusleen laudorioak jaso zituen eta film honenaren Oscar sari irabazi zuen. Hori izan zen bere lehenengo Oscarra. Hurrengoa Wall Street pelikularrengatik izan zen 87an. Bere lanez gain oso ezaguna egintzen Douglas bere bizitza pertsonalarengatik, sexuarekiko adikzioarengatik eta neskalagunengatik. 2000 urtean Catherine Zeta-Jones aktore ospetsuarekin ezkondu zen eta elkarrekin jarraitzen dute. Elkarrekin ospatuko dute egun handi hau, izan ere, Catherine bera ere gaurko egunez jaio zen. Zorionak, Catherine Zeta-Jones eta zorionak Michael Douglas. Aktore, abeslari eta dantzari galestarra da Zeta-Jones. Bera ere Oscar sariduna, Chicago musikalean Bel McKellyren papera antzezteagatik. Askok Zorro pelikularengatik ezagutuko dute, El Zorro pelikularengatik 1988an Donostiako zinemaldien ikusi ahal izan genuena. Antonio Banderas, Anthony Hopkins, Catherine Zeta-Jones, Stuart Wilson, haze lantaldea. Esango nuke, iaia The Princess Bride bezala. Gaurko egunez estreinatu zen pelikula 1987an. Cary Elwes, Robin Wright, Mandy Patinkin, Chris Sarandon, Christopher Guest, Wallace Shawn, Andrés Rusimov,
Peter Falk, Billy Crystal eta Fred Savage aktoreek antzeztu zuten bertan. Aupa June. Eta urte betetze gehiago gaurko egunez jaio zen Mark Hamill Star Wars filmetan Luke Skywalkerren pertsonaia antzezteagatik ezaguna. Azken hamarkadotan ahots aktore moduan lan egin du. Ba ez dakit Hamilek hurrengo efemeridearen protagonista zorionduko duen ala ez. Uste dut 2021 Oscar sarietan gertatutakoren ondoren ez direla oso lagunak. Zeinetaz ari zara? Ba, Will Smith, inigo. Gaurko egunez jaio zen aktore eta rap abeslari estatubatuarra. Belerreko printzipea, zoriontasunaren bila dabilen aita, mundu post-apokaliptiko batean bakarrik bizi den gizona, Aladineko genioa, nork ez du ezagutzen Will Smith? What? On your mark, ready, set, let's go. Dance floor pro, I know you. Eta genio bizia duen gizona, gogoratu 2021ko Oscar sarietan zaplasteko eman ziola Chris Rock umoregileari. Espero dugu horrelagorik ez gertatzea zinemaldien, baina bada espada ere goazen zinemaz kanpo dauden efemerideak ere aipatzera. Gaurko egunez jaio zen William Faulkner estatubatuar idazlea 1989ko literaturako Nobel saria. Eta Bell Hooks, afroamerikar idazle, aktivista eta batez ere militante feminista. 2021 batean zendu zen arraza, klase eta generori buruzko irakaspen asko utzita. Times are poignant, the winds have shifted. It's all we can do to stay uplifted. Pipelines through backyards, wolves howling out front. Yeah, I got my crew, but truth is what I want. Realigned and on point, power to the peaceful, prayers to the waters, women at the center. Eta azkar batean urte betetze gehiago. Gaurko egunez jaio zen Scottie Pippen NBA-ko estatubatuar saskibaloi jokalari ohia. Eta Barbara Walters estatubatuar kazetari eta autore emakume kazetari aitzindaria. Eta Jesus Guridi badiola, Euskal Herriak eman duen musikagilerik ospetsuenetako bat. Baina guk zinemaldira itzuli behar dugu. Asteburuan gertatutakoren errepasoa egingo dugu. Josune Belez de Mendizabalekan hankaz gora jarriko gaitu. Dona Apellaniz Nietok zinema eta emozioen inguruan hitz egingo dugu. Estatu Batuetako aktore sindikatuaren greba zariko gara. Eta beste hainbat kontu ere izango ditugu zuekin elkarbanatzeko. Azadila bafesta. Iraiako 25 ditu gaur eta astelena da ongi etorri guztioi bigarren kafera naiz irratian zarete. Zuekin kursal parean eta kursalari begira dagoen, June Romateti barguren, egunon? Egunon. Zuekin kursal parean dagoen eta kursalari begira dagoen, Goiuri ez eizarandia. Egunon. Eta izketan ari zaizuen kursalola albo batera duelarik eta Zurriolako naiz gunetik agurtzen zaituzten, Inigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 630 ditu, Iraiako 25, Goizak 10 eta 15 minutu, 10 eta laurden oraintxe, eta gu hiru gara. Jesus Guridiri omen egiteko 8 izatea hobea litzateke, baina, bueno, hainbeste ez gara elkartuko. Hala ere, zuek hor bazaudete, izango gara, nahi adina ongi etorri, naiz irratian zarete, bigarren kafean.
zaitez, baina inbeste hitzekin jastakizun horrezaren, etorrita esango dizut nola itzultzen den. Hizkuntza bakar batean ea ondo ulertzen den, helburua garbi gorrotatzea alden, dakidanetan esango dizut nola ez. Hasi berri isilik geratu nintzen, irainetan igerian alabeharrez, baina ez dizut bueltatuko bat bera ere ez. Txitu nazazu albazu, Goiuri ezei zarandia, utxe egin diguzu. Zugandik salbu... Zergatik. Oraindik ez dakizu koreografia? Ze koreografia bigarren kaferena oso ondo dakit? Ez. Ixa eta besteak kantuaren izaro eta jaiotz osak sortutako, eta beste lantalde, beste dantzari talde handi batekin koreografiatu duten koreografia hori, dantza hori? Ez dut ikasi osa guztiz profesionala delako eta koreografoa delako ez dakit, goitik bera eta oso koreografia zaila egin duelako niretzako. Amateurrak ganen nontzako. Baina ikasiko dugu, saiatuko gara. Badakizu zer, irudikatu duguna da pixkat inauteritako karroza batean egingo genuken dantza amaterra. Pixkat hobetu behar dugu. Baina ikasiko dugu eta ikasi beharko dugu hemen parean gertatuko den kontzerturako behintzat. Ze izaro bira abiatuko du urtarrilean eta urtarriak 3 eta 4ean okerrezanago Donostian joko du hemen kursalean eta ea, lortzen dugun denok dantza egitea. Gorkak esan digu, Goiuri egin mesedez, benga, indugu pixka bate Gorka, baina ez dago askoz gehiagorako gaitasuna oraintxe, baina joango gara lantzen. Egun ondio, nire maite duta da atzo Donostian bueltaka ibili eta zinemalditik argazkiak ateratzea eta kafe goxo hartzea grosen. Eta dio bestalde, ze alkandora polita, ole inigo, eskerrik asko Gorka. Piskat posturiatzeko esango dizut Nashvilleen erosi nuela. Boa. Zuen maite dute elkar banatu nahi baduzue, 688-722-444 telefonora WhatsAppa bota, 688-722-444 zuen maite duta edo nahi duzuena. Eta bestela, gure txatetik, badakizue, Twitchen, Twitterren, YouTubeen, Facebooken, plataforma guztietan bagarela. Goizeko 10:20 izango dira 9 segundu barru, eta biatu beharko dugu maite duten tartea. June Romate Tibarguren, zein da zure maite duta? Nik ekarri den maite dut bat prest eta daukat beste bat txikia gertatu zaitena orain eta konturatu naiz. Oraintxe berdan? Bai, konturatu naiz maite detela lehioa aurrean eukitza eta ez beti dudan bezala pizkarrean. Ara. Ezagutzen duzu norbait ikusi duzulako? Ez, oraindik ez, baina behintzat ez dut sentitzen norbait atzetik begira daukadala, denbo guztian, eta norbait begira baldin badago, ikusten dudalako bera begia. Igual jarri beharko genuke, guratzeko pantaia erraldoi horretan, Michael Douglas, adibidez. Nahiko rollo txarra ematen du Douglasik, ez? Badauka puntu bat hola pixkate... Beldor pixka bat ematen du, bai. Gero hitz egingo du Dona Peianiz nitorekin, jasangaitze egiten zaizkigun, edo olako kontrako pixkate gustagarritza zaizkigun sentsazioak transmititzen dituzten, zinemaldira etorritako pertsonen inguruan, baina maite duten tartean jarraitu behar dugu, beraz esan duzu bat txiki eta bat ondia. Bai, nire karren maite duta da, beti jakin izan dut irailean Ernion zelatunen bertan erromeriak egiten zirela, baina nuen bat bizitu. Eta atzo dantza taldearekin igo ginen, irteera antolatu genuen, 60 bat pertsona atera ginen autobusez zoreretatik, eta oso polita izan zen, mendian gora pixka bat sufritu genuen, belaunak sufritu zuten, baina, gaur naiz eta txuria ikusten zaiten pantailan erre-erreta etorri naiz, atzo kristona gozatu genuen, eta izugarrizko giroa zo, eta maite dut atzoko eguna. Zein bidia. Nik ezin izan nuen joan, eta
Eta inbidia mantzidan ikustea nola sareetan jendeak jartzen zituen argazkiak eta bideoak eta... Bai, gainezka zegoen, puntara iristeko ia hilara egin berten. Eberistan bezala. Just like you do. Business and making money off from revenue. Goiuri, asmatzen baduzu zein den kantu hau, zeinena den edo zergatik ezagutzen dudan, gaur sari izango duzu. Baina, gauza asko asmatu behar ditut. Horietako bat, Zea besti den, norena den, eta edo zergatik zergatik. ezagutzen dudan. Ui, ama, a ber. Life is in your hands. You do what you can. You see. Ze pop talde mundu mailan ezagun pixkat vintage edo Hau pixkat... Britisha da, Bai, estiloa, zalantzari vale, gabe. ze pop talde mitikoren itxura dauka, sonori dauka? Pianoiek, Pentsatzen dut zu ari zarela The Beatles taldeaz, baina niri gehiago Elton John ekartzen dit gogora estilo honek, bai. Baina, Beatles zuretzat pista gehiago da. Beatles niretzat pista gehiago da. Bai, horregatik tira dut aruntz. Zergatik abesti hau, zergatik jarri duzu, asmatu behar dut? Bai, nondik ezagutzen dudan, Nondik ezagutzen duzu? Podcast batengatik ezagutzen duzu? Ze hona zean, Look back at me like it used to be. Atzo bukatu nuen Misterio en la Moraleja podcasta entzuten, gainera iriki nuen aspaldi, eta gauza batzuk berrentzun behar izan itun zen, neuken hola pixka jaztuta, denbora asko pasata, eta momentu batean azaltzen da pertsonaia bat, musikaria dana, Rodrigo, hemen Rodrigo de hori TH ordezkatuta, eta In Your Hands kantua bentzuten da, eta, nahipatzen dute. Beatles estiloko musika egiten duela, eta horregatik eman dizut pista hori. Abesteko moduan bai da pixkat Beatleroa, baina pianoa jotzeko modu hori bai da pixkat Elton Johnianoa. Bai. Baina melodia eta... Hoxe, In Your Hands, Rodrigoren kantua. Ez dauzke reprodukzio asko Spotifyn kantuak, ez dut uste podcastak izan duen arrakastaren pareko izan duenek abestiak, edota ni bezala podcasta entzun eta bera Spotifyn bilatzeko joera sortu zaionik jende askori. Baina bai, hemen gure paretik ari da basatzen... Gaizka Izagirre, kasurik ez diguten. Eta gizon batek esan dio, izu hor barruan norbait kasu egiten daukazu, ezta? Bueno, Goiuri, zena zure maite duta? Baina hori zen zure maite duta? Ez. Gauza esango dizut, overbookinga dauket. Ekarri dezu abestia eta ekarri dezu maite duta. 3 maite dut dauzkat. 3? Baina uste ekonomizatuko ditu. Bai, mesez, gero gabe geratuko zara eta. Bai, hau pixkat, oskailuan sartu barra daukat eta hortxe konservatu. Baina bota zuria. Nik 2 ekarri ditut. Ara. Konta ditzaket 2? Gaur, bi orduak mot geratuko zaizkigu maite duta kontatzeko, Junek 2 kontatu ditu. Bai, eta nik ere badut bat baino gehiago, beraz, ondoi, Bale. Hasiko naiz lehenengoarekin. Lehenengoa da? Uste nun kuadernoan apuntauta ino ez. Ez da kuadernoa, liburua da. Kontuatu naiz, bai. Xabier Mendigurenen oso latza izan da, pasaden astean, duela 2 aste edo ustet argitaratu zela, eta asteburu honetan irakurri dut, eta nahiko interesgarria iruditu zait, badu, espero nuena baino gehiago kazetaritza kronikatik, baina esango nuke hala behar duela, Jose Arregi Zizurkildarraren tortura eta heriotza kontatzen ditu, eta tortura berak baino, gero nola jakingo duzuenez, nola Zizurkilgo hilerrira joan ziren Jose Arregiren gorpua atera, eta ari argazkiak ateratzera, munduari kontatzeko zer egin zioten. Eta liburua gomendatzera nator, baino bereziki asko gustatu zait, lehenengo horrietan ze melodia duen liburuak, eta ez dakit hori esan daitekeen, enaiz literatur kritiketan aditua, baina iruditu zait melodia duela eta hitzak pixka bat dantza egiten dutela zure mingainean, eta pasarte bat irakurriko dut ulertzeko, zuek ulertzeko esan nahi dudana. It's gone, and there's something to be said for a place to lay your head. Ez da gorpu makilatua, bai gorpu makilatua, makilka jo eta txikitua, erioa eragin arte, bihurrikatu, jipoitu, zanpatu zigortua, xe egin arte, zurratu eta izorratua. To the creek, and it did much more for me.
Baina orain mai gainean datzan gorpu hori, gorpu hotz hori, gorpu hil eta akabatu, eta erail eta murtxikatu hori, hoi mirarien artean mirari, bere hilobitik irten berri da, bere hilkutxa utzi berri du, ilarritik jalgi berri da, filmetako zombi beldurgarrien gixan edo Elizako Kristo gurutziltzatuaren moduan. will swim. Those diamonds on the surface there. Ulertu da, esan nahi nuena hitzek mian dantza egiten dutela eta... Batzutan, iruditu zei lehen parraforretan konsonanteak ere esaldika eta aldekatuta zeudela, ez? Bai. Oso... Aliterazioa erabiltzen du pixka bat eta oso derra iruditzen zait. Gero galdu egiten du joera hori eta gehiago bilakatzen da, ba hori ez, kronikaago edo, baino oso interesgarria, oso latzai izan da izena du liburuak, ezagutuko duzen oski, Xabier Mendiguren, idazlearena, eta azala zoragarria da. Eta hori zen nire lehenengo maite duta, baina pentsatu dut nola esaldi horiek, edo irakurri dudan pasartea hain gogorra den, ekarri behar nuela, beste maite dut bat, ba, ez dakit, lasaiagoa edo bihotza gehiago berotuko diguna. Beraz, kontatu egingo dizuet. Irakurri nuen atzo, Instagramen, duela urte batzuk gertatutako zerbait. Hau Londresen gertatu zen, eta oso bitxia iruditu zitzaidan. Emakume batek senarra galdu zuen, eta senarrak grabatu omen zituen Londresko metroko Mind the Gap esaten dituen mezuak, ez? Bera dago, geltokira iristen denean. Please mind the gap between the train and the platform. Hori da. Esaldi hori kontatzen duen ahotsa, gizon batena zen, eta gizon hori duela urte batzuk hil egin zen, eta orduan bere alarguna, bere emazte izandakoa, egunero joaten zen tren geltokira ahotsa entzutera. Senarra hil zegoen, eta beraz hori zen bere ahotsa entzuteko zen modu bakarra. Eta duela urte batzuk ze gertatu zen, dena digitalizatu eta robotizatu den honetan ahotsa aldatu zutela. Ahotsa aldatu zuten, eta orduan robot baten ahotsak esaten zuen, please mind the gap between the train and the platform. Eta orduan emakumenek esan zuen, joan behar naiz, garraio publikoko bulegoetara edo eskatzera, nonbait, kasete batean edo ote dagoen nire senarraren ahotsa, nik etxean edukitzeko eta ja ezingo naiz etorri geltokira bere ahotsa entzutera, baina bai etxean entzungo dudala. Eta orduan Londreseko udalak erabaki zuen, ez, historia hau ederregia da, beraz berriro aldatuko dugu eta ahots robotiko hori kendu, eta berriro zure senarraren ahotsa jarriko dugu. Zin parra. Inigo negarrez ari zara. Emozionatu nahi zai. Ze polita. Ai, ama. Jarri musika. Bai, polita iruditu zait. Ba hori, orain joaten bali mazarete Londresera eta entzuten bandezue please mind the gap between the train and the platform, jakin dezazuela ziurrenik handik ibiliko dela emakume bat hauts hori entzuten. Zesango dizuet, nik 3 maite dut ditut, beraz eskatuko dizuet zuek aukeratzeko, bat, 2 edo 3. Ez, 2 kontatu behar dituzu. Junek 2 kontatu ditu, nik beste 2, orain zuk 2 eta biharko gorde bat. Bale, venga. Aurreko aste komplikatu izan zen. Aste hola gora beratsua. Eta honi aste bururako gauzak erabakitzeko. Baina juntatu dizaizkidan 2 egin behar, 2 plan. Banuen bizitako piragua ikastaro bat Frantzian, aukeren artean, enuen izenik eman, baina banekin oraindik izen emateko garaiz banintzela, eta aukera polita zan da gogoa banuen. Baina aurreko aste buruan eguraldi txarraren ondorioz, kuadrillako ume guztiekin, eta kanpin plan bat egiteko plan hura ere atzeratu zen, eta dena zen batera. Eta hostilara iritsi izan, egin genuen irratsaio ura berandu hasi genuen, entzulari ezkinion kontatu denborarik eman etzuelako, baina hemen dena kontatzen dugunez, nik lo hartu nuen, goizeko 9:26 esnatu nintzen, Tolosan, saioa Zurriolako naiz gunetik egiten ari ginela, Oiana eta Gartxot lankideak kanpoan giltzanik nuelako,
oso hankaz gora hasi zen eguna, salbatu genuen, eskerrik asko lankide guztiei, eskinitako babesagatik, eta bueno, marterdiak pasatxo edo hasi genuen bigarren kafea. Horrexegatik izan zen, norbaitek zalantzarik bazuen. Barka dieza datela guztiek, eta baita zuek ere entzule. Kontua da, ostiral arratsaldean ni nengoela zer egin jakinez. Eta batzuekin eta besteekin kontatuz, ez nago oso nerezean, ez dakit asteburuan etxean geratu nahi dudan, zer egin nahi dudan, eta nire maite duta da, ulerkortasun maila hori non mundu guztiak lausotasun osoz edo malgutasun osoz esaten zidan. Lasai, ikastoran martxan da, goizeko 10 han agertzen bazara, uretara, eta bestela ez ezer gertatzen zen, ze ondo. Eta kuadriakoak egin, negazu etorri bihar edo igandean, ez dakitze, eta bestea. Bueno, malgutasun horrek igual eman zidan bake espazio hori azkenean erabaki hartzeko. Erabaki ere oso lausua izan zen, 2 piragua jarri nituen furgonetaren gainean, eta joan nintzen kuadriakoen gana kanpin batera, jakitun nire ikastaro handik 3 orduta zegoela Donibane Garazitik barrena, eta esan behintzat motibatzen nindun, Donibane Garazitik pasa, eta igual itzuleran antxe geldialditxoat egitea, aspaldi naizean ibilieta. Eta, azkenean erabaki nuen, asteburu guztia leraten igarotzea kuadriarekin, eta oso gustore ibili naiz, eta antxe ume giroan, eta behar bezala, eta oso ondo. Baina malgutasun hori, maite dut. Eta pixkat kontraste modura, ez dut maite 3 Seconds Easy Mountain aitzakipean edo lelopean saltzen dizkizuten kanpin denda hoien desmuntaia prozesua. 2 secondsak. Hau 3 seconds zan, Hau 3 xamarra. secondsan, Jesus. Eta, nik badut 2 seconds bat, eta horrekin ibiltzen naiz, baskotan piraguan ibiltzen naizen ani baietan barrena, eta horrekin oso ondo moldatzen naiz. Baina momentu batean, zalantzan jarri nuen, nire lagun bat eta bere emaztea bananduko, ote ziren, horrelako kanpin denda bat bildu nahien. Eta bagenuen muga bat, bazkaltzera joan bar genuen, eta beste, eta dena ondo zijoan, ark ordu bete galarazi zigun arte. Gainera, nik uste hurbiltzen ginela batzuk laguntzera, konturatzen ginen frustrazioan murgilduta hobezela beraiei ustea, beraiek brometan esaten duten aurrekoan lortu genuen 3 aldiz diskutituta. Akaso gaur ere behar duguta, hau eta beste, eta haizue, 3 secondsak pixkat gora pilatzen direnean, gauza delikatua dira, eta norbere zera, ez dakit, osasun mentala edo ongizatea behintzate zalantzan jarri dezakete. Mugaraino eramaten ditu horrelako, bai. Azkenean hurbildu zen kuadriako baten emaztea, eta antxe berak eta nire kuadriakoaren emazteak bildu zuten, eta gerora entzun behar izan genituen. Baina gora zuek. Ez dut zer esango, baina beti ere emakumeak konpontzen. Bai, alaxi izan zen, eta hemen txaitortza. Miriam eta Oianari. Ni ez naiz zigorretaniko, aretzan eroriko naiz. Bueno, eta beste maite dut bat eta bagoaz Gasteiza hain zuzen ere bertan Josune Belez Mendizabal dugulako, baina nire beste maite dut adaia kuadriakoen seme-alabak pixka bat kortu direnean, eta nahikoa konfiantza badutenean zurekin, lurrera ere hori eta itatxo eta matxo espalin badaude, zuk besotan hartu eta zure besotan negarre egiteko. Eta hori oso polita da. Eta gu gabe iraunen du, gu gabe zutik iraunen du, gure aitaren etxeak gu gabe. Baina esan dizuegu, joan bar genuela Gasteiz ingurura, eta bertan dugu Josune Belez de Mendizabal. Josune, egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Egunon eta eskerrik asko, baina ze senti bera zaudeten, Bai, azaztu Ai dena. ama, osea, nik esan dut ai ama, eta ni ere emozionatu egin naiz, Inigo, Goiuri kontatutako horrekin. Bai, eta nik esan dut, eta nola nator ni orain ere txiribueltarekin, ez dakatzen ikuturik. Behar dugu txiribuelta bat, bestela, gainera, zerua oskarbi, Donostiako hirian gabiltza, zinemaldi giroan, laizter murgilduko gara, zinema kontuetan, baina, bigarren kafeak
kafea ere behar du, batzutan kafesnea eta bestetan azukre duna, baina tira, pixkate horrelako egun ederrarekin ere txiribuelta behar du, Josune. Bai. Beitu, nik informazio orain asko ez daukat, baina Goiuri kontatutakoaren arabera, atzo, bakizu ez, algoritmoa edo dena delako horrek egiten duen txiribuelta, hain justu ere, niri agertu zitzaidan, ezaguna egingo zaizue, Mana taldeak abesten zuen en el muelle de San Blas. Bai, abesti hori. Bueno, hori ere historio erreala omen da Mexikon orain ez dugu goratzen ze hiritan egon omen zen emakume bat, bere, hori, pixkat kanta kontatzen duena, ez, bere senarra itsasora juntzela eta emakumea aurgeratu zen, kontua zen 4 egunetan bueltatu bartzela eta azkondu behar zirela, eta etzen sekulan bueltatu. Hortikan sortzen da Manaren abestia, eta emakume hori hil egin zen, orain buruzari naiz, 2012an olako zerbait, eta egin diote hiri horretan eskultura bat. Bai, ez da? Bai. Niri algoritmoak atera dit. Hori da, badakit, batzutan etortzen naizen plan de, zelako ideia izan dudan, keba, da dago bideratuta, gaur egun internetekin eta, bueno, baina nik beste gai batek hartzen dut, eta badakitzuek zinemaldiari begira zaudetela, eta horre zinemaldian, zuek jango duzuenik baino beto, baina Donostian ustut kursalean dala, sekulako iragarri handi bat dago, iragarki handi bat dago, esaten duena The Bike Country. Eusko Jaurlaritzak, bai Inigo? Bai, eta gainera ni lehengoan harritu nindun zer pentsatu nun, hemen zinearekin lotura gutxi, baina hortxe dago, beste... Hortxe dago, eta zein da lotura, dano gogoratuko dugu 1982an Spielbergek egindako ET filmea, ezta? Eta hortxe agertzen da oso irudi ikonikoa, ilargia, eta ilargia zeharkatzen bizikleta saskian hor ET dagoela, eta bueno, horri helduta pixkat, olako publizitatea egin du Eusko Jaurlaritzak, etorri Euskal Herrira, hemen ere olako paisaiak daude, edo, zinematiko oso gertu ez, hor bizikletarekin erlazionatua, eta nik bizikleta gaia ekartzen dizuet gaur. Baina lehenik eta behin, botako dizuet galdera. Bale? Galdera bat egin ohi dugu hemen, txiribueltan, gaur hasieran botako dut, eta gero, garatuko dugu pixkat. Zer ikusirik dute, edo du bizikleta batek, telefono kabina batekin? Hori da. Bizikleta batek, telefono kabina batekin. Kabina batekin. Bai. Hortxe botako izuen, eta, Goiurik esan du, ez dakit ni, jakiko zuen. Seguro. Utziko dugu lan pixkat, ze bizikletaren arira ekarriko dut albiste bat, Alea aldizkarian irakurri izan duguna, eta da bizikleteroak, Gasteizko bizikleta zalen elkarteak salatu duela, hemen Gasteizen mugikortasunean atzera egin duela hiriak. Duela 2 aste izan zen ustut itzein genuela, hemen bizikleta kopurua areagotu dela, behintzat hori zen nire sentsazioa. Igual ez da hori hainbeste baizik eta aparkalekua falta direla, ze orain bizikleteroek esaten dutenaren arabera, bai egon zen olako igoera bat, 2017 arte, baina gaur egun hor nunbait, bizikleten erabilera ez da hazi, 8% da Gasteizen, eta berriz autoaren erabilera bai igo eginda. Orduan, hor bizikleteroek egiten dutena da eskatu Eusko Jaurlaritzari plan estrategiko bat, pixkat aurrera egiteko ere bai jasangarritasunean, ezta, bizikletak azkenean ez du kutsatzen, eta aipatzen dute, datuak datu, bizikleta sustatzeko politiketarako inbertsioa, ez dela iristen, behitu, entzun, 2 eurora pertsonako eta urteko. Hori bizikleta bati dagokionez. Claro, hemen ere bai oso potentzian jarri dute behi, dala autobus elektriko hori eta tranbia, eta oso jasangarria, gogoratzen dugu 2012an izan zela Green Capital, Gasteiz, baina, badago zer egin, badago zer egin bizikletari begira, eta, klaro, esaten dugu ere bai, bizikletak bai, eta patinete elektrikoak, horiek ere gora egin dute.
baina antza nahi baino gutxiago bizikletari eskaintzen zaion atentzioa, ez? Eta badakizuen ere maite minduta beti erlazionatua dagoela bizikletarekin. Por cierto, atzo, osea, anekdota tonto bat kontatuko dizuet, hau nuen kontatu behar, baina ez grazia intzidan. Bueno, grazia eta min. Bizikleta zatean nintzen, buelta bat ematera. Osea, zenbat kilometro egingo nituen nik bak bizikletaz azken 15 urtetan, eta beti beldur horrekin, ez oten naizen jausiko, ez? Bizikletan nik eramate ditut kalak, profesionalek bezala, osea... Bai, pedal automatikoekin baten zara? Oinak lotuta, bai. Eta bai, azkenean, igual egiten baldin bauzu mendia edo dena delakoa, bueno, hor ez dakit, bueno, bai, seguruago nago. Iritik ere bai jozune? Ez, iritik ez. Hori zen. Bai, hainbat bizikleta ditut, eta irikoa da nahiko holandesa hola, nahiko, hori, tentesoa eta horretan ez. Baina atzo ginen, Garabeleko bizikletarekin buelta bat ematera, gelditu iturri batean, atera eskumako hanka, ze hori beti daramat buruanik, en plan de Josune, oinak lotuta dituzu. Claro, ez da gauza bera, zuk ondo esan duzun bezala Inigo, iritik ibiltzen naizenean, ez dakat preokupaziorik, baina ateratzen zaenean, eta por lo que sea, iritik ateratzerakoan mendirazoa zela semaforo batian, beti pentsatu behar duzu lotuta dauzkazu, egin behar duzu klik bat, mugitu, orkatila, eta ja askatzen da. Bueno, atzo askatu nuen, herri batean geunden, iturri bat zegoen, askatu nuen pantxa-pantxa, lasai-lasai, eskumako oina, eta, lurrean jarri nuen oina, eta gero ezker aldera jo nintzen, baina holan, puk, eta jauzi nintzen, baina modu tonto baten, beste oina lotuta utzita nuen, eta gaur egun, gaur, bai, mina daukat, mina. Hobeto sentierazten badizu, Josune, nahiko eroriko ohikoa da. Ja, baina hainbat urte dira Inigo, eta nik hau ja superatua noen, esan duen, jausten baldin banaiz, izango da, igual aldapa batean gora, ezin dut indarrik egin, ezin dut askatu, baina txiko, geldirik hor, justo bota nuen beste hanka, osea, azken nuena ez bestea, eta gaina egin nuen, ai, ez dakitzen bat segundoko, ai, jauzi arte, hoiek egin beharrean hanka askatu izan banu, behitxu, asko zobeto, baina bueno, hau anekdota zen, hau kontatzea nentorren, Baina, kontatuko izu gauza bat, bizileta asko gauza ezait, eta nire desenti ibiltzen naizu, ibili nintzen gehiago, eta badaude zapatia batzuk eta sandalia batzuk, pedal automatikoa erabiltzeko modukoak, baina ondoren kaletik normal ibiltzeko modukoak direnak. Eta iritik ibiltzeko distantzia luze xamarretan eta eskertzen da noski pedal automatiko hori izatea, ze, askoz efizientegoa da pedalak emateko modua, eta oso ondo daude, desenti ibilezkero iritik, bizileta gainean jarri eta klak-klak, eta gero ateratzerakoan zapatia, sandalia arrunt baten modukoa da, badago kaleko zapatietan, baina batez ere udara ingururako, sandalien kontzeptu hori oso gauza ona iruditzen zait. Besterik gabe, Ondo, venga, oharra hartuta. Bai, hori ja uda botatzen denerako. Vale. Bueno, gente, bari ginen hori bizikletari buruz hitz egiten, eta ze kontatuko izuet. Nik egiten zuen galdera bat, zer ikusi dauka bizikletak telefono kabinekin. Por cierto, ez dakit gure entzule jakingoten zer den telefono kabina. Bat, bai, ez? Esango dugu gure bataz bestekoa 20-60 egongo dela. Bueno, orduan ondo. Ez pentsa, beste egunean pentsatu nuen, bai. Nik 23. 23, eta kabina zerren badakizu. Noski, ezagutu dut kabina. Ezagutu duzu? Funtzionatzen ere ezagutu dut. Bai, eta deitu duzu. Funtzionatzen ere bai, bale. Bai, deitu dut, udalekutan. Hori goatzen dut, udalekutan ematen zizkigute, nola eramaten zen zure dirua, eta etxera deitu nahi badezu, ematen dizkizu. Aizu meba. Zuek zarritzateak ez esan nahi. Ez baina kontua da, Gasteizen gutxi ikusten direla, eta ikusten direnak, pixkat ja, hiriak, ez dakit nola esan ez, janditu, batzutan, utxik dauden lonjak eta holan ikusten ditugun bezala, hauek ere hor daude, baina kasu etzaile egiten. Eta egon azpixkat hor datuak begiratzen, eta jakizue lehendabiziko kabina jarri zela Bilbon, 1963an. Eta gero irakurri dudanaren arabera, gehienak telefonikak erretiratu zituen 2022an. Gasteizen geratzen dira batzuk, eta Zaramaga auzoan hain justu ere, eta bagekizu zer egin duten? Oiek beste bizi berri bat eman.
kabina hoiek, struktura hori, mantendu izan dute, gero zertarako, bertan bizikletentzako erramientak eskainiz. Eta, ja eman dizut erantzuna, ez da? Eta margotu dituzte, oso politx jarri dituzte, eta adibidez, orain gasolindegietara baldin bazoaz, badaukate, ez, pustutzeko zea hori, edo ura behar baduzu batzutan, doakoa, orain kabina telefoniko horiek erabili dituzte horretarako. Eta, esan dut, ze ondo, ze ideia ona, ez? Buelta ematea, horri, txiri buelta bat ematea, eta esan, kendu beharrean, edo zikin-zikinak dauden horiek, edo jazdienak erabiltzen telefonoz deitzeko, bitxu, beste funtzio bat daukat, Bai, inoiz aipatu dugu saioan, Alegiako udalak adibidez, Alegiako elkarte batek udalaren laguntzarekin edo, kabina telefoniko bat, erakusketa edo museo txiki bihurtu zuela, eta bai barrutik eta bai kanpotik, hainbat argazki erakusketa bat uste dute izan zela, kasu honetan, baina, horrelako beste proposamen batzuk ere bazituztela buruan edo beste ideia batzuk, eta aizu, beste, gainera ikusten dugu, oraintxe streamingizari gara ikusten, estetikoki ere, margotuta eta oso polit jarrita daudela kabina horiek, eta hor, nonbait topa ditzakegu bizileta konpontzeko edo, oinarrizko erraminta horiek, eta oso gauza nahi iruditzen zait. Kabina hauek, ikusten ari garen hauek dira oso txikiak ziren horiek, alegia, justu gorputza estali pixikatola, eta badaude beste batzuk, karratu batzuk, ez dakit, metro karratu ingurukoak, ez? Pixka gutxixago igual, 80 bider bat, edo. Eta nire nintzen pentsatzen, horiek ere batzutan balio izan dutela biziletan, ez dakit, Santio bidea, edo horrelako ruta luze bat egiten ari zarenean, da oso gualditxarrak harrapatzen zaitu ezerezaren erdian, eta ikusi izan dut inoiz bizileta hor apoiatu eta barruan sartuta, igual bikote bat, edo horretarako ere balio dutela, horregatik ni ari nintzen pentsatzen, ze izan daiteke lotura, baina tira, lotura praktikoagoa da, oraindik ere, bai. Bai, praktikoa artistikoa ere, ikusten duzu oso polit margotu dituztela, alaiak, eta ondo dago jakitea, Bai, dena den hemen Gasteizen, hainbat komertziotan, hainbat dendetan, kanpoan puzteko bomba edo, askotan izaten dute, Holan, txakurrentzako katilutxua bezala, batzutan jartutela, hemen ere bai, pixkat bizikleta gurpilak baldin baditu flojo, pustutzeko badago nun egin hemen Gasteizen. Eta ez dakit Inigo izango duzun hortikan kanta bat, igual ez dakazu, ez dute desbelatu nahi. A ber, badauka zerikusirik, biazka esaten badut, kabina batekin. Eta hau da, klaro, atzera egiten ari naiz historian, ez? Entzun. Zer nolako emozioa sortzen dizue kanta honek, edo entzun dugun honek? Ze sortaratzi dizue? Neri ezin egona. Bai, nire hortan egon. Eta gero ja, ibilgailuaren zarat hori agerratu denean. Hori da. Bai. Eta, behitxu, zuek zinemaz ari zaetela aste honetan, ze filmerekin harremanduko zenukete soinu banda hau? Ni pixka gogoratu ditez zergatik zeit euskerara arkumen isiltasuna itzuliote genuen, el silencio de los corderos pixka bat. Izan ziteken, baina ez da. Bada, pixka bat, asko gogoratzen zian psikosizen, ere bai. Baina ez da ere, esango izuet, 1972ko film baten soinu banda dela hau,
Eta bizkat gure gaiari lotuta, batetik zinema, behitxu txiri buelta. Batetik zinema, ekarri dugu gaur, eta bestetik bizikletak. Kabinai buruz ere hitz egin dugu, ezta? Bueno, hau da, 1972 esan bezala, Antonio Mercero zuzendariak idatzitako filmaren soinu banda, La Cabina. Ez dakit ikusi duzuen, Jose Luis López Vázquez da antzeslea, eta ze gauza erreza, kabina bat aipatu zuzuk Inigo lehen, esanez, aterpe moduan ere erabilgarria dela. Zelako agobioa den filmea. Eta da, aitzakia edo premisa edo abia puntua da, auzo batean, pentsatzen dut Madril izango dela, kabina bat esartzen dute, ikusten da nola eramaten dute kamioi batean, eta oso polita, eta pentsatzen dut, garai horretan izango zela nobedadea edo berritasuna. Eta ara doa protagonista sartzen da, sartu, eta klaro, horrekate bat dauka. Batzutan dutxetan ere olakoak egoten dira, ni agobiatzen naiz, kriston, ezin duzula barrutik ireki, ez? Hori gertatzen zaio, protagonistari, eta gerokoak eskeztakit, nik aholkatzen dizuet ikustea. Oso gauza, simplea da, eta batzutan ere agertzen diren atretzoko kontuak dira kutre, esango nuke kutre, edo ez duzula sinesten, baina sortzen dizun agobi hori, hortxe dago, La Cabina, Antonio Mercerorena, eta hori da, justure entzuten ari ginen, soinu banda. Hori da justo ja bukaerako eskenetako bat. Orduan, bizikletak, kabinak eta zinemaldia dana batera gaurko txiribueltan. Josune Belez de Mendizabal, eskerrik asko, besarka bat hemendik Gasteiza, eta aste honetan ez, datorren astelenean izango dugu berriz eritzordua, beraz, aste ederra izan, eta izango gara, hemendik egun bazuta. Berdin zuek, eta aukera daukazuen filme asko ikusteko, edo ez dakit, edo edo disfrutatu Donostiaz, Marko inkomparable beti bezala. Vale. Venga, irukote, agur. Zuen musika pixka gehiago jartzea? Eta gustatzen, beldurra baten dit. Bai, egia esan gogorra da, baina tira, aurrera egin behar dugu 7 minutu goizeko 11:00 hementxe naiz erratian gara, bigarren kafean. Naiz irratian, bigarren kafea. You got the cinema. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool? If I'm starving when it comes to this, I guess we... Iraiak 25 gaur, astelena, zinemaldia ostiralean abiatu zen, baina nik badaukat pixka sentsazioa, akaso nire arrazoiengatik ez, asteburuan kanpoan egon naizelako edo, zinemaldia pixkat gaur berriro hasten dela. Astelena delako. Bai, ostiralean hasi zen eta izan genuen, baina bai, nik badut berriz ere pixkat, bigarren kolpe batean murgiltzen garenaren sentsazioa. Eta, oraindik asko falta zaio zinemaldiari, ikusi genuen nola ostiralean Hayao Miyazaki jaso zuen Donostia saria. Aipatu genuen, nahiko edizio berezia edo xelebrea dela, ez barremek eta ez berak ez dutelako fizikoki jasoko, behintzat berak virtualki edo jaso du Miyazakik, bere azken lana ere estreinatu da Donostiako zinemaldian, esango nuke kritika onarekin, orokorrean kritika ona jaso duen lana dela, Ghibli estudioen azken pelikula, animaziozko lan hau, baina tira, asteburuak ere askorako eman du, baita polemikarako ere Goiuri. Esango nuke, hemendik ibili bazarete asteburuan egonda pelikula bat beste baino sona gehiago hartu duena, edo hautsak arrotzen protagonista izan dena eta ez bairik gabe hori No me llame ternera izan da. Jordi Ebolek Josu Urrutikoetxea elkarrizketatzen du pelikula horretan, eta dagoeneko, azkeneko asteetan bagenekien
behintzat eztabaida sortuko zuela film honek izan ere egon zen, ez? Pertsona zerrenda bat, zeinak bidali zuen zinemaldira gutun bat eskatuz, zinemaldiak ez edin pelikula hau eskaini, Rebordinos zinemaldiko zuzendariak esan zuen, argudiatu zuen zinemaldiak eskaini egin behar zuela horrelako lan bat, eta iritsi zen, asteburu honetan pelikula ikusteko unea, edo pelikulari aurka egiteko unea, ze izan ere kursal parean Espainiako bandera handi bat agertu zen aurrekoan, banderan Vox jartzen zuen, eta ara, non etorri ziren, Vox alderdi politikoko boskide protestan. No me llame... Voxkide izan ziren. Wow. Bi marruen markatu. Que se llegase a ese fin de la violencia. ¿Y? ¿Recibió usted Beraz, instrucción militar de- kursal kanpoan Juan de Diosen gitaritzapean, dala Juan de Dios da Gipuzkoan Voxek duen liderra, esan genezake. Hori protestan etorri ziren Espainiako banderarekin, gero esaten dute bandera horrekin mundu guztiak identifikatuta sentitu behar duela, baina beraiek apropiatzen dute eta horrelako gauza gertatzen dira. Etorri ziren, iskanbila montatu zuten kanpoan, eta beraiek 5 ziren eta kursal barruan 600 pertsona. Beraz, ez zuten arrakasta handirik izan, 600 pertsona elkartu baitziren kursalean Jordi Ebole eta Marius Sánchezek eskainitako pelikula ikustera eta kolokioan parte hartzera. Zer esan dezakegu pelikularen inguruan, iritzi asko entzun ditugula, 600 pertsona hauek, txaloka amaitu zuten, emoziorako tartea egon omen zen, esan bezala kolokio egon zen, beraz parte hartu zuen jendeak, bakoitzak beraien esperientzia kontatu zuen, eta badakigu, emozionantea hitza erabili dutela askok, une hori azaltzeko, baina pelikula ez omen da pelikula ona. Ez omen dauka... Bi pertsonek eman diate iritzia, Bai? eta esaldi berarekin. Egia bati nik igual proposatu niola da berak zen, hori da. Eta handik ordu batzutara, beste pertsona batek gauza bera esan zidan. Zen necesidade. Eta nik ez dut ikusi. Ikusteko aukera izango dut, baina ez dut ikusi. Eta ezin iritzirik eman, baina grazia egin zidan, batean, bigarren aldi batean esaldi bera topatu nuenean. Esaten dute, entzun dudanagatik nik ere oraindik ezin izan dut ikusi, horixe ez dagoela. Zinematografiarik ez daukala pelikula honek, badela, Jordi Ebole elkarrizketa bat egiten, eta ezagutzen dugu Jordi Ebole, eta pelikula ikusi gabe ere jakin dezakezu gutxi gora bera, nondik joko duen galderekin. Harritzen hauena da, jendea inbeste harritzeak, pelikula hau ikusterakoan sentsazio hori eduki izana. Badakigu Jordi Ebolek nola egiten duen lana, eta badakigu Jordi Ebolek zer nolako elkarrizketak egiten dituen, eta pelikula honetan, esango nuke genekiela horrelako zerbait izango zela. Baina hori izan da, esango nuke asteburuko zinemaldiko, nabarmentzeko moduko gertakaria edo hitzordua. Hala ere pelikula gehiago egon dira, Bai, eta gero helduko diegu, eta gaurko menua ere azalduko dizuegu, ze badaude, sail ofizialen, eta beste bat saietan dauden lanak, baina momentutxo batean salto egin bar dugu gure estudio zentraletara, azken ordukoaren bilean dago gure lankide Egoi Belategi. Egoi, egunon eta aurrera. Egunon, baita zuei ere, Iruñeragoa zuzenean, Iruñeko udaltzainek emakume bat atxilotu dutelako hilketa saiakera bat egotzita bikotekidea labanaz zauritu ostean. Poliziako iturriek eferi jakinarazi diotenez, gertaera atzo arratsaldean eman zen, etxe bakoitza auzoan. Emakumea atxilotuta dago une honetan epaiaren esku gelditzeko zain. Larrialdi zerbitzuek zauritutako gizona tokian bertan hartatu zuten, baina adierazi dutenez ez dira larriak zauri horiek. Gainerakoan, Bilbora salto esan behar dugulako autokarabana berri bat izan dela gaur Bilbon,
Ertzaina, Senlutxas, mugimendua sindikalak, baina baita Euspel sindikatuak deituta. Protestak trafiko oso motela, barkatu, ongi esateko moduan gauden, protestak trafiko oso motela eragin du Txorierriko errepidean Donostiarako norantzan, Josu Erkoreka segurtasun sailburuak eta Erne, Esan eta Sipe sindikatuek bilera egin eta 3 egunera egiten ari dira aipatu mobilizazioa. Esan bezala, Euspel sindikatuak eta Ertzaina Senlutxa mugimendua sindikalak gaur ekin diotela berriz ere protestei Bilbo inguruan kolapso eraginez errepideetan eta diotenez hitzarmen duina da nahi dutena. Segurtasun sailak jakitera eman duenez beraldetik protestak trafiko oso motela eragin du Txorierriko korridorean Donostiarako norantzan esan bezala Josu Erkoreka segurtasun sailburuak dio bideratzen ari direla afera ertzainekin, ertzain kritikoekin, baina gaur goizeko protesta ikusita badirudi oraindik ere oso urrun daudela bi aldeak. Nazioartean Tunisiaragoaz gutxienez 9 lagun hil direlako Kairoanen Tunisian esan bezala 12 migratzaile zeramatzan kamioi batek istripua izan ostean. Migratzaileen ongizatearekiko mehatxuak izugarri areagotu dira azkenaldian Tunisian gobernu zanpoko erakunde askok Saharaz hegoaldeko migratzaileen aurkako indarkeria xenofoboko kanpaina bat bultzatzea leporatu diote azkenaldian Tunisiako gobernuari. Kais Saied Tunisiako presidenteak berak migratzaileak indarkeriaren gorakadarekin lotu izan ditu eta jazarri egingo dituela agindu ere. Azken aipamentxoa lan arrotik, baina oraindik ere nazioartean entzule, Ameriketako Estatu Batuetako gidoilarien sindikatuak eta Hollywoodeko estudioek behin-behineko akordioa lortu dutelako, bart egin dute, duela 156 egun hasitako grebari amaiera emateko. Dena den, oraindik ere aktoren gremioarekin negoziatu beharko dute akordioa berretsi dadin. Goizeko 11:02 errepidetara begira esan dizuegu, ertzain kritikoen protesta horrek Txorierrin bana-basa eragin duela gaur goizean errepidetan, baina gainerakoan badirudi une honetan normaltasuna dela nagusi Euskal Errepide sare nagusian. Onaino beraz momentu, eguerdiko 12etan buelten izango gara informazioaren ariaren 2. edizioan, gero arte. Eskerrik asko egoi belategi, goizeko 11:02 eta aurrera goaz. Askok badakiten hor zaren, bide estuetan zehar begiratzen, atzean beti atzean zerote da. Ez dakit gure hurrengo gonbidatuari nondik eta nola iritsi zitzaion proposamen honen berri, baina horrelako zerbait esango zuen. Gehienez 3 minutuko iraupena izan behar duela film laburrak, telefono mugikor batekin egina behar duela, eta hautatutako film labur guztiek 2 Eusko Label sari jasotzeko aukera izango zutela. Ez dira makalak, 6.000 eurokoa izango da film onerarentzat saria, 4.000 eurokoa bigarrenarentzat berriz, eta sari horiek zinemaldiak eta Eusko Jaurlaritzak aukeratutako epaimai batek erabakiko ditu. Noiz eta datozen orduetan izango da gainera, eta, bi film sarituek zinemaldian bertan proiektatzeko aukera emango diote, euren zuzendariei, beraz, honek guztiak piztu zuen nolabait, Nestor Urbietaren gogoa, ze gaur gurekin daukagu hemen, hain zuzen ere, bere, zinemaldiko lan laburtxo hori, aurkezteko eta beste hainbat kontuen inguruan aritzeko. Nestor Urbieta, egunon. Kaixo, egunon. Ez dakit nola jaso zenuen, nik visualizatu dut lagun batek WhatsAppez link bat bidali du, baina izan daiteke beste moduren batera ez. Bai, basikamente bai. Norbait bidali zian, ez dakit familiar batek edo lagunen batek, normalen bidaltza izkiateloko gauzak egiteko, bideoklipak ez barkatu, bideoak edo egiteko, eta hola iritsi zitzaidan. Bideoklip intzan ere, eskarmentu handia duzu, Sara Azurtzaren entzun eta ikusten ari garen ez ohildu bideoklipa bere, zerorrek sortutakoa da, eta noski, normala nahastea. Baina, kontatuko dugu, beste era batzuk izena du zure lan horrek, Alek Donostiako arrantzale gaztea da, itsasoarekiko zaletasunak urpeko arrantzan murgiltzera eraman du, eta film laburrak, nonbait, arrantza mota arriskutsu honek eskatzen duen prozesuaren alde bate erakusten du. Zergatik historia hau, nondik sortu zitzaizun, eta zein izan zen erronka mugikor batekin grabatzerako orduan? Hau, pixkate niretzako da, pixkate dokumental antzeko, ez da infikzio, agian ematen du sinopsian fikzio puntu bat daukala, baina azkenan da nik bizi dutena normalean, arrantza submarino egiten dugu, baita Alek nire lagun bada, orduan ez da pertsonai erreala da,
Eta, bueno, hori da pixka erretratu bat guk egiten duguna normalean, eta iruditzen oso ondo jungo zela sekzio honekin edo sail honetan, esan dezagun. Esate bez, Eusko Label sailak mezu positiboak zabaltzea sustatzen duela, landa inguruneak eta itsasertzak eta Euskadiko lehen sektoreak hiri gizarteari egiten dion ekarpenarekin lotuta. Eta hortik dator apur bat. Ikusi dut, gaur goizean lana, nolabait esateko historio soila da. 3 minutuk ez dute garapen narratibo gehiagirako ematen noski, baina, bueno, gertatzen dira hainbat gauzatxo eta batez ere sortzen dute, ez, ikuslearengan alako, tira, hau interesgarria da, hemen zerbait gertatzen da. Pieza luzeago baterako teaser bateri izan liteke. Ikusita ematen du, ez, hainbat heldu lekutatik tirak hasteko gogoa edo, ez? Bai, azkenean zaila da, premisa hor da 3 minutu baino gutxioko bideo batean erakustea, nik gustatuko litzaiken erakustea dela pixkate prozesu guztia arrantzasun marinak eramaten duna, hasieratik behin arrantzatuta ere bai, gero dagoen prozesua, oso zaila da egia esan. 3 minututan pintzelada batu bakarrik erakusteko aukera dago. Orduan bai, izan daiteke teaser errantzeko bat beste lan luzeago batetzat. Aipatu dugu mugikorrarekin grabatu behar hori, eta horrek ere sortzen du, ez alako erronka teknikoa esango dugu. Ez da berria, badaude aspaldi bai, urte batzuk badira, ez, zinema jaialditxo batzuk sortu zirela, mugikorrarekin lan egiteko, helburuarekin edo beharrarekin, ezaugarriarekin. Baina, muga batzuk ere sortzen ditu, eta are gehiago itsasoan, argiaren gogortasun horretan, polarizadore bat ezin jarri, akaso bai jardaikioken mugikor bati, ez dakit? Akaso bai. Ez zenioten jarri, baina, sortzen diralako berezitasun batzuk, eta gero, urazpiko planak ere badaude, mugikor batzuk gaur egon murgildu daitezke urazpian, pentsatzen dut hortik tira duzula, pista emango dugu, iPhonea dela merkatuan oraintxe, urazpian murgil daiteken mugikor bakarra, ez? Ez dakit, uste baietz. Ni iPhone badaukat, baina ez naiz atrebitzen uretan sartzea, orduan karkasatxo bat erosi nion. Ados. Karkasa merke bat gutxinez, urak ez ikutzeko, eta horrekin egin genuen. Lehen eserlekua. Eta ipatu dut, ematen duela heldu leku, ez, gauza edo proiektu luzeagoren batean murgiltzeko, eta jakin ere badakit, galdetu dizudalako eta kontatu dizudalako eskuartean baduzula, ez, portuan eta itsasoaren inguruan, jendeari eta arrantzaleei pixkate eskenitako beste laburmetrai bat ari zarela prestatzen. Ez dakit honek piztu zuen, honekin lotura baute duen, edo portuarekin bestelako harreman ere baduzun, esan diguzu, urpeko arrantzean eraritzen zarela, eta kaso hortik bazegoen buruan, ez dakit. Bai, azkenean gehiago piztu beste proiektu luzeago honek Eusko Labeleko laburmetrai hau, honek bestea baino. Alare egia da, hau izan dela pixkat motivazio bat ere, bestea pixkat estankatua zegoen, pixkat geldituta, eta pixkat motivazioa honi berriz bultzadatxo bat emateko. Hori da, tema ez da berdina, baina inguruan ere, itsasoan inguruan, dena, beti dani atorkitori gurasoentatik, beti dani portuan ibili naiz, itsasoan, eta horregatik, temak ere beti hortik dijoazte, Baina, mugikorra alde batera utzi eta aldela harri batekin edo danakoarekin. Hori da intentzioa, bai. Aizu, sariak epatu dugu, sari potoloak dira 6.000 euro eta 4.000 euro, eta horrein galdera, urduritasun puntua sortuko du, ez? Bai. Saria eroriko balitz, batetik zinemaldian proiektatuko dutelako, bestetik, diru horrek ere, hainbat proiektutan murgilduta gabiltzanean, film labur bat egitea gaur egun ez da gauza erresa, finantza ikuspegitik ere ez da hain errese finantzatzen film labur bat, horrelako sariek askotan ematen dute aukera, ez, beste lanetan murgiltzeko, beraz, egongo da, ez, bi ondo bidean ezautuko den irabazle hori izango tezaren jakiteko gogoa edo. Bai, printzipioz, nire ideia hori zen ere, ez, pixkatak bultza bezala eman, eta saria lortzen bada, beste finantzazio bat izateko, ez, beste laburrarentzat, hori, zuk zantzun bezala zaila delako azkenean finantzazioa lortzea, eta motivazio bat bezala, ez, azkenean berriz hasteko egiten, eta berriz erretomatzeko bezala. Aurretik bestelako lan laburrak ere egin dituzu, txori malo esaterako, Kandidu Orangarekin gainera, bideoklipitan ere askotan aritu zara, entzuten ari garen aurkilokoa ere okerrezpan zuke filmatutakoa da. Bideo horretatik ere badaude proiektuak etorkizunean, iristen dira, izu bideoklipan nahi dut, nola zabiltza? Bai, egia da bideoklipan, munduan azkenean bastante azkarri biltzen da gauza, ez da oso
bueno, imaginatzen ez dela fikzioan bezala hain proiektuak finantziatzioa eta azkenean artista batek abesti bat ateratzen du eta bastante azkarra izan da prozesua. Orduan oraingoz ez daukate zer, posible da laster iristea, bai. Baina ez oraingoz printzipioz ez. Eta amaitzeko, Nestor, lanari balioa kendu gabe, baina lan labur bada, mugikor batekin grabatutakoa, zinemaldira ekarri zaitu horre, baina pentsatzen du horrek sortzen duela, ez, alako zirrara, etorkizunean, zinemagile bezala, beste lanen batekin zinemaldian egotekoa, ez, uste dut, hori gertatzen dena eta elkarrezetatzen zaitugunean izango dela. Bueno, bai, Eusko Label sariarekin aritu nintzen, sari hori lortu banuen kontatzen badiguzu ere gauza derra izango da, baina ez dakit, zinemaldian egoteak eta horrelako lan txiki batekin egoteak akaso pizten duela sugar hori, ostras, hemen urte gutxi batzutan lan bate estrenatzea edarra litzateke. Bai, polita da ere, esan nik ez nint, lehenengo aldia horrela bizitzen zela pixkat zinemaldia, barrutik edo pixkatia barruago, eta bai, motivazioa da ikustea ere, ez noiz baita onera lan bat ekartzea, ondo dongo zen. Aipatu dugu egunotan, zinemaldiaren aurtengo edizio honek, 71. honek, baduela akaso aipatzekotan euskal produkzioen gabezia, euskaraz egindako lanen gabezia, eta Eusko Label saiera iritsi da ikusi genuen, hainbat euskal ekoizle, hainbat euskal zuzendari bazeudela, Maia San Sebastianekin ere aritu gara, bi saietzen inguruan urrengo egunetan edo hitz egiteko, bada ez, pixkate hortik eta plataforma txori edo behintzate ikustea, ez, hemengo zinemagintzak erronka badituela, aipatu bezala, ez, lan luzeak eta sail ofizialean eta euskal produkzioak ikusteko, baina behintzat azpitik ere, badatozela lanak ez, Nestor, eta bazaudetela ekosistematxo bat, euskal zuzendariena, gazte eta lanak egiteko, eta etorkizunean beste realitate bat marrazteko moduan gauden, ez? Bai, azkenean gauza hori nik uste oso ondo etortzen diela, pixkat azkenean luze bat egitea adibidez oso zaila da, eta jende gutxi dauka aukera hori edo balore hori edo egiteko luze bat, eta gauza hauek nik uste egite dutela oso ondo, hori jendeak igual luze bat izin du nahi, labur bat egiteko aukera dauka, eta ikusten da hor zuzendari berriak, jende berria industrian dagoena lanean ere, eta aukera oso polita da esan. Cuenta la leyenda. Aizu, Nestor, berriro telefonazoa jo behar dizugun edo irratian tartetxoa hartu behar dugun, berri honak iritsi direlako, jarraituko dugu zure berri izaten, ezagutzen genituen zure hainbat lan, eta izango du elkarren berri, etorkizuneko proiektu horiekin, aipatu diguzun itsasoa, portua, arrantzaleak ere aitzaki izango dituen film labur hori ikusteko irrikaz geratuko gara, eta batez ere hori zorteon, Eusko Label sari hau etxean geratzen den. Y tus huellas abrazar. Oh, volar, vamos, cuéntame otra vez la historia de ese mundo al revés, un mundo al revés, un mundo al revés. Gritan pasos que hay que dar y tus huellas abrazar. O volar, vamos, cuéntame otra vez la historia de ese mundo al revés. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea.
want. 2 years and a fortnight. I'm friends with the low lives. I'm drunk trying to get high. Still waiting to exhale. Come out of the shadow. 5 feet barely 3/4 in your stilettos. Like pineapple Mentos. Your favorite confection. I'm sweet like your perfume. Strong like your mind is. Your skin dripping richness tend to your flowers without a mention. You won your wars, you laid down your sword and gave me the weapon. You say keep my promises, but I don't. I should probably listen more, your mother. No, I just wanna be dancing again. I know I'm the flame, I gotta heal these scars on my own. I should learn to listen more, your mother. No. Goizeko 11 eta 16 minutu eta hementxe naiz irratiaren zurrilako naiz gunetik ursala pare-parean dugu, hementxe kontatu dizugu La Sociedad de la Nieve, La Infiltrada, zinema berriaren aldeko kutxabanken iragarkiak, hau direnak, denetari daukagu, batzuk zinematografiko eta artistikoa geratzen dira, eta beste batzuk, ez zain beste. Bueno, tira, publizistak ere saiatzen dira iragarkiei kutsu zinematografikoa ematen, lehen aipatu dugu biziletaren proiektu honetan eteren lainorako, jargirako bidai horren keinu egiten zela. Eta goizeko 11 eta 17 ditugun honetan gure urrengo gonbidatu aurkeztu behar dizegu, baina hau ezagutzen duzu. Gonbidatu, zaharra bigarren kafean. Dona Peian Iznieto, egunon? Egunon, astelenon denoi. Astelenon. Gustatu zaiz zaharrarena. Bai, askotan. Bai, kutsu bat hola familiarra betikoa. Bai, askotan azpimarratzen dugu ez, Dona Peian Iznieto eta Maria Romero Laspiur direla, gure kolaboratzaile zaharrenak, hasieratik, garai pandemiko haietatik, gurekin zaretenak, eta, ematen dugu alako poza, 5. denboraldia, eta, hemen zaudetela, ez da goza txarra, Gure Humphrey Bogart eta Audrey Hepburn dira, ez? Gure zinema klasikoa, guretzat zinema klasikoa, Dona eta Maria. Zein nahi duzu izan, Humphrey edo Audrey? Ezin dut, nahiago eta Audrey, baina. Bai, Baina ezin dut ez bata ez bestea izan. Nire lagun batek Humphrey Bogarten zigarroak piztutzeko modua imitatzen zuen oso ondo, eta garai batean Humphrey ditzen genion. Bitu. Makurtu mugimendua dago alfombra gorrian. Ea zerbait ikusten duzuen, jende asko gerturatu da bapatean, norbait badabil. Ze inigo zuk aipatu duzu hemen iragarkiak jarri dituztela eta politia direla, baina oztopatu egiten digute. Bai, egia esan, iragarkiei 50 zentimetro gehiago eman da. Bai, Zut esaten 2 metro, 50 zentimetro, Bai. kaletik dabilen jendeak ere beste aldean dagoena ikusiko luke. Bai. Egia esan Bai. nahiko, klaustrofobiko geratzen da zurrela etorbidearen alde hau. Igual horretarako egin dago, ez? Begiratzeko kartela eta ez beste gauza. Guk ez ikusteko zer ari den gertatzen. Hori ja ez Bueno, dakit. hankak ikusten ditugu korrika alde batetik Bai. bestera, orduan pentsatzen dugu, zerbait gertatu dela, norbait etorri dela, eta dantzan ari direla, baina guk nola Audrey hemen daukagun, hementxe jarraituko dugu. Kuriosoa da ez ikustea jenderen burua. Bai, oso. Ikustea bakarrik, hori, erditik bera, ez? Da pixkat komikoa. Bai da, bai. Hola, minionak bezala. Bueno, Dona Peian Iznietorekin emozioen giroan murgilduko gara, baina emozioak eta zinea lotu ditugu noski, zinemaren eragina ezagutu nahi genuen. Barkatu, agenda begiratzen ari nintzen, eta uzten badidazue kontatu egingo dut zergatik dagoen jendea hor. Vale. A ver. Edo ez. Bai, bueno, zu nahi duzuna. Hemen ikusten ari naiz, fotokola 11 kursaleko terrazan, dagoela 11 eta 19 dira, beraz agian jendea horregatik pilatzen ari da, eta 11 badatoz Alberto de Toro, Javier Ruiz Caldera, Berto Romero, Maria Boto, Andreu Buenafuente, Eba Ugarte, Nacho Vigalondo, Toni Carrizosa, Susana Herreras, Francisco Araujo eta Xen Subiratz. Beraz, nik barkatuko idazu, baina Berto edo Andreu ikusten baditut, korrika batean ies egingo dut naiz gunetik eta argazkiak ateratzera joango naiz. Ados, Dona? Noski. Inigo Hori ados? baldin bada zure nahia. Usten didazu? Bai. Vale. Dona, ezagit zerekin hasi nahi duzun zure gaurko tartea, baino gure entzulen mezuak zurekin Bai. elkarbanatzeko
nik ere nahi irrikat gogo nago. handiarekin dator horretarako. Eta badut gidoitxo bat, baino gaur nator Donostin nago, etorri Bai. naiz lanetik, eta orduan da goxatzera nator. Beraz, nahi baldin badezu hasi hoiekin, gero egingo ditugu loturak. Vale, perfecto. Izan ere, sareetan, Instagramen galdetu genien gure entzulei, eta, bueno, entzule ez direnei, baina sareetan jarraitzen gaituztenei, ea zinemako zein pertsonaiekin identifikatzen diren. Erantzun batzuek kezkatuta utzi naute. Kezkatuta nago, eta ez dakit zer egin beharko genukeen, pertsona hauek salatu, deitu gizarte zerbitzuetara, edo... Bueno, agian hitz egiten duguna eta gero, bai. Igual zure kezka badijoa, espero baietz. Vale, perfecto. Beraz, guazen, abertze esaten duen jendeak, da ikusko dugu, kezkagarria dan benetan, edo badun kontekstu bat. Bueno, asko gustatu zait pertsona batek, hau ez da kezkagarria, baina grazia egin dit pertsona batek esan digu Indiana Jonesekin oso identifikatuta sentitzen dela, historia gustatzen zaiolako eta sugek beldurra ematen diotelako. Ostra, hori agien nire lagun bada, Agian... Ez dakit baino izan daiteke. Sugeen beldur da eta historia asko gustatzen zaio. Beste pertsona batek jarri digu Tom Cruise Top Gun pelikulan, baina ez dakigu zergatik. Beste batek Amelie Poulain, Amelie pelikularengatik oraindik ez dakidalako zer egin ere bizitzarekin eta batzuetan besteen bizitzetan bizi naizelako. Osea, pentsatzen dut esan nahiko duela, agian bestei begira edo besteen bizitzekin gozatzen duela eta agian berea pixka bat. Bai, batzutan ez dakigu, gurea dagonean pixkat hola, edo sentitzen dagonean dagoela ez ziur edo nahastuta, joera dakagu, ez? Besteen bizitzekin amestea. Bilbo Baggins, hau, nola da? Eraztunaren... Bale. Jesus, nola da? The Lord of the Rings pelikulako Bilbo Baggins, ez zaidalako gustatzen nire errutinetik ateratzea. Baita. Beste batek dio Barry Egan, Punch Drunk Love pelikulakoa, ez dut Punch Drunk Love pelikula ikusi, beraz ez dakit Barry Egan nolakoa den, beste batek dio. Lilo eta Stitch pelikulan badago gizon bat denbora guztian izozkia lurrera eroritzen zaiona. Ni naiz gizon hori. Osea, zoragarria. Beste batek erantzun digu eta hau ere gustatu zait, pena eman dit pixka bat baino, jarri du, beti atzetik pasatzen den extra inorrek kaso egiten ez diona. Erantzun gisa gustatu zait, baina pena eman dit. Eta zergatik nago kezkatuta? Hainbat pertsonek esan digutelako Patrick Bateman, eta Patrick Bateman hiltzailea da, emakumeak eketzen ditu, eta beste batzuk esan dutelako Dexter, eta Dexter ere hiltzailea da. Beraz, zer egin behar dugu pertsona hauekin? Gogozen ikustea zergatik duen hau honek garrantzia, edo zenolako garrantzia daka zinemak ere bai, gure izaeran, gure egunerokotasunean, eta gure burua ikusterako eran. Esaigu zudana. Zure esanetara gaude. There is a house in New Orleans they call the rising sun. Bueno, hau ez da nire gauza, badaude hainbat egileek baieztatzen dutena zinemak gure jokabidean, gure sinesmenetan eta gure nortasunean bai eraketan eta moldaketan eta aldatzeko gai direla nolabait. Eta bada tresna bat, azkenean gure bizitzan dagoen fenomeno bat da. Eta askotan, kuriosoa da nola egile batzuk ere aipatzen duten gure nortasunean edo nortasunaren eraketan eta moldaketan gure familiak, hezkuntzak, gure inguruneak izan dezaken edo baduen eragina kontuan hartuta familiak, eskola, gure hezkuntzak garrantzi gutxiago hartzen duen heinean, beste faktoreek edo beste eragileek hartzen dute garrantzi hori, ez? Eta zinema bada, nolabait, horietako bat. Azkenean, ezakit, orain pelikula asko eta film asko ikusten ari garela, ze gertatzen da? Sartzen garenean zineman eta ikusten ditugunean irudiak, kontekstu guztia, ez? Hasieratik amaierara, ze gertatzen zaigu? Nola ateratzen zarete zuek zinematik?
Pelikularen arabera. Noski, beti ezberdin. Zergatik? Bueno, pertsonai batzuk zerbait esnatzen dutelako zuregan, eta beste batzuk, beste emozioren bat. Hori da. Azkenean interakzio konstante bat da, eta gu, izaki bezala, egiten dugu, edo fokoa dakagu konektatzeko beti, ez? Zeinekin konektatzen dugu, eta bilatzen dugu konexio hori. Bai gure egunerokoan, lanean, eskolan, kaletik goazenean, ez? Batzutan, begira, norbait atsegin dugu, niri asko gertzen zait, egian nire gauza da, ez, baina ez, norbait gustoko dut kaletik, eta saiatzen naiz konexio bat egiten, begirada bat bada ere, edo esaten, galtza antzekoak ditugu, edo, begira, joan ere autobusa ere hartzera, eta hoiek, inkonziteki egiten dugu konexioak dira, eta zineman ere hori egiten dugu, horregatik pertsonai ezberdinekin konektatzen gara, nahi gabe, edo nahi. Askotan nahi dugu norbaitekin konektatu, baina ez dugu konektatzen. Eta, beste Instagramen ere egin dugun beste galdera bada, zeinek sortzen dizu errefuxa, ez edo retxazo hori, baina, azkenean, igor ikusiko dugu hartzen esaten duen jendeak, baina konektatzeko bestera bat da. Afinidadea edo mozketa hori, ez gorrotu zaitut, ez zaitut maite, ez zaitut gustoko, azkenean da konektatzeko era bat, baino beste aldetik, ez? Esateko, ni hau ez naiz, edo honek ez daka zer ikusian erekin, eta gure ikusiko dugu normalean ez dela horrela. Eta afinidade hori, edo identifikazio hori askotan bada nahi bat, edo izan daiteke nahi bat, ez? Nahiko nuke honelakoa izan, edo pertsonai horrek dituen hainbat ezaugarriengatik, bai gaitasunengatik, edo hor konektatzen gera, ez? Berak egiten du zerbait, agian ez nik egingo nuken erara, hori da, hilketa baten bitartez, edo ez dakit nola jartzen dituen limiteak, baina gai da zerbait egiteko, ni ez naizena gai egiten, nire egunerokotasunean, ez? Nire izaera onartu eta naizen bezala azaldu, eta pertsonai hau horrelakoa da. Orduan, berarekin identifikatzen naiz. Nahiagatik, nire desiragatik, nire utxuneagatik, baina hor dago, emozionalki konexio bat, eta zinema horretarako prestatuta dago, ez? Ezkenean, pentsatzen dut, zuzendariek egiten dutela filma helburu batekin. Eta askotan helburu hori, edo helburu horrek badu ikusleengan X emozio, edo X sentsazio orokorra piztea. Eta zuek, ez ez erantzun, baina nik jakin nahi dut zinemako zein pertsonaiarekin sentitzen zareten identifikatuta. Osa zaila iruditzen zaite. Aste bura pasaet pentsatzen, baina. Zinemako ze zuzen, ze pertsonaiarekin. Nik esan bat, niretzako, egin dut pixkat gidoi hau eta gai hau nahi nuen landu, eta egon naiz pentsatzen, eta oso zaila egiten zait, hola orokur bat hartzea. Eta hartzearen, demora guztian juten zait burua Punky Brewster, Fifi Galtzaluze, eta Matildara. Bai, gira. Ez dakit identifikatua sentitzen naizen, edo dan gehiago gogo bat, ez? Txikitan, nik bai oroitzen dut, orain ez dut hainbeste konektatzen, identifikazio horrekin, ez beraiekin, orokorrean, baina bai txikitan zan, behaiek bezala izan nahi dut. Nik hori nahi den nire bizitza. Niri gertatu zitzaidan behin, begiratu behar izan duz denitzen gobatzen pelikularen izena, How to be Single pelikularekin, gertatu zitzaidan pelikula ikustera joan, eta ezin izan nuela bukatu, identifikatu egi, sentitzen itzelako momentu hartan bizitzen ari nintzena, eta pertsonaia bizitzen ari zena oso antzekoa zelako, pelikula hortako protagonista Dakota Johnson da, Alice izeneko emakume baten papera egiten du, Alice bizitza guztia egonda, urte asko bere mutilarekin, eta erabakitzen du iriste da momentu bat, erabakitzen duela harremana eten nahi duela, ez da ezer gertatu, baizik eta, maitasun hori eraldatu eginda, eta berak sentitzen du, ja ez direla, bai bere bikotea eta bai bera, ez direla hasi zireneko pertsona berdinak, ez? Urte asko elkarrekin, eta sentitzen du beharra deskubritzeko nor den bera bere bikotea gabe. Eta junitzen pelikula ikustera jakin gabe hori zela pelikularen nondik norakoa, eta ni prozesu hortatik pasa berri nintzen.
eta ikusten nuen pelikulan Dakota Johnson hasieran oso ondo bere erabakiarekin, nik erabaki dut, banoa beste hiri batera, bukatu da nere harremana, orain ikasketak bukatu ditut eta beste gauza bat egingo dut, eta gero nola batzuetan esaten duen, nahi ama, hanka sartzea izan den, bueltatu egin behar naiz, bikote kide hoiarekin, eta momentu hartan nik esan nuen, Honeaino. nun dago kamera, nere bizitza grabatzen ari dira, eta ezin dut. Horrein ikusiko nuke gustora. Claro, behin pasata, ez? Gobenean askotan prozesu hortan nun barrua oraindik nahastuta dago eta ari garen gu nolabiteko digestio bat egiten eta zalantza ditugu. Zure kasuan hartutako erabakiarekin. Erabakiak hartzen baditugu ere, zalantzak batzutan hor daude, ez? Eta batean pantailan ikusten dugu, ostras, ai ama, agian hanka sartu edo bera bizitzen ari da, ni bizitzen ari zena. Askotan emozio hoiek nola dira, nereak gehi bereak, gehiagiz dira, orduan ezin dut bizi, bera bizitzen ari dena gehi nerea. Los indios se organizan en bloque. Puedes pasar tu vida con gente que nunca conoces. Nik ez dakit esaten, zein den ze pertsonaiarekin, baino bai gaiak gogoratzen didala pixka bat, behin fakultatean izango zela, ez filosofian mimesi eta praxiaren inguruan eta bueltaka irakasleatek plazaratzen zuen eta horrekin oso konbentzitu egon naiz beti zinemak zenolako gaitasun izan duen gure jarrerak eta gure gauzak egiteko modu batzuk eraikitzeko, ez? Ziurrenik lehen musua eman genuenean, guk ikusi genuen zinean ez da gizeman musu ematen, eta musuak izan bartzuen moduren batera edo bestera edo, zer esanik ez, pornoak gure edukazio sexualean izan duen eraginaz edo beste gauza askotaz, ez? Eta bai, nik konturatzen naiz batzutan gure, esango nuke dialektikan ere, badaudela gidoigintzak zinemak eraiki dituen esaldi edo komunikatzeko moduak. Eta hor garrezko pixua dago, ze zinema nondik eta nork eta noruntz egiten duen ikustean ere, gure jarreretako asko ere eraiki ditugula, ez? Hor garrantzitsua da nerabeekin lan egiterakoan eta aurrekin lan egiterakoan gurasoei saiatzen ez transmititzen fijatzeko asko ze ikusten ari diren aurrak eta nerabeak, ze hor eraikitzen da haien errealitatearen aukera bat. Azkenean gu izaki bezala ere ikusten dugun guztia aukera beharrean ikusten dugu errealitate adela, ez? Gurasoak nola tratatu izan gaituzte txikitan, gure harremanak eskolan, lagunekin, bikotekin, eta pantaila bada errealitatearen beste leio bat. Fikzioa da, baina gure burua, gure ez-konsienteak, gure pentsamenduak ez daki ezberdintzen errealitatea eta fikzioaren artean. Horregatik askotan, eta hau aipatu izan dugu, ez? Gu pentsatzean, ostras, ez dakit, nire ama hiltzen baldin bada, edo nire lagun batek izaten badi istripu bat, edo olako katastrofe batean, bizitzen dugun emozioa erreala da, zergatik, pentsamenduak ez dakilako separatzen, maitia ez, hau ez da erreala. Orduan, zinemak horregatik du horrelako eragina. Hor bizitzen duguna, nola ikusten ari garen, pentsamenduak zuzenean egiten du konexio direktoa emozioekin. Orduan, bizitzen dugu dena erreala bezala, gero bai, heldutzen garen neinan, jungaitezkela etxea eta zen, bueno, maitia, hau pelikula bada, baina hor dago, eta posoa hor dago, eta baditugu jarrera asko, zinemarenak, eta beste egileek, hainbat autoreek esaten duten beste funtzioetako bat zinemarena da legitimizazioa. Zineman ikusten duguna, orain, ez, ikusten baldin bada, behin, bitan, hirutan, lautan, jazta, legitimoa da, hau gertatu daiteke, ez, bizitzan. Bai. Eta horri historian ikus daiteke, ez, nola leno ez ziren egoera batzuk ateratzen zineman, bai, ez dakit, estena sexualagoak, edo ez dakit, musu, sexu berdineko pertsona musu ematen, horrek gaur egun ere, izugarrizko gatazka sortzen du, baina, hori aldatzen denean zineman, nolabait gizartea ere, moldagarria gara, eta zinemak badu, behitu, hiri bat, aldatu daiteke edo moldatu daiteke zinema festival batean,
bisua ematen diogu zinemari, orduan, bueno, zineman zer ikusten den eta zertarako garrantzitsua da. Ba, izu zer gertatu zaidan azken aldian, Sex and the City telesaia duela 25 urte estreinatu zen, eta azkeneko urteetan egin dituzte, remake moduko bat, edo jarraitu egin dute historiarekin, and Just Like That telesaiarekin pertsonaiek berdinak dira, eta hori ikusten aritu naiz, eta oso kuriosoa da, telesai horrekin askotan gertatzen da, ez, sareetan jeta askok esaten duela, zu zertara, Carrie, Samantha, Miranda edo Charlotte, eta testak daude, ez, Googleen jartzen balin badetzu, hori ez, ikusi zein zaren erantzun galdera hauek, eta esango dizut, ea Charlotte, Miranda, Carrie edo Samantha zaren. Eta gertatu zait, nire bizitzan zehar, eta orain konturatu naiz, asko, etapa bakoitzean bat izan naizela. Nik hasieran esaten nuen, ni, ez, 15 urtekin ikusten hasten zara, eta ni Charlotte naiz. Ni naiz oso neska txintxoa, ikasle ona, nik ezagutu nahi dut nire bizitzako maitasuna, eta ezkonde egingo gara, eta seme alabak edukiko ditugu, eta mutiletan neska balin badira asko zobeto horrela, ez? Bi gauzak ikusten ditut, eta ezkonduta pasako ditut, ez dakit nire hilarteko egunak, eta, etapa hori pasa zen, eta ikusten nuen bapatean Miranda. Abokatua, bakarrik bizi da, etxe bat erosteko, berak bakarrik etxe bat erosten du, diru adina baduelako, ez dakik hiltzen jendeak esaten diolako, agian pixka bat marimatxo dela, edo eta orduan esaten nuen, gero ez, aurrera batxiller edo unibertsitate garaietan, ni Miranda naiz, emakume independentea, akabo Charlotten, ez dakit, xamurtasun hori, ni Miranda, ni bakarrik, nik ez dut inoren beharrik, eta nik lortuko dutena, eta nire lanbidea da garrantzitsuena, gero horrerago joan nintzen, eta pixka bat deskurritzen joaten zara zure gorputza, eta jendea ezagutzen duzu, eta ligatu, eta sexua, eta orduan esaten, Samantha naiz, ni Samantha naiz, hemen, asteburu hontan honekin, urrengoan beste honekin, probatuko dugu hau, ez diot beldurrik edukiko, ez da egitez, sexualki askeago izateari, ni Samantha naiz, Samantha, baina guztiz Samantha. Eta aurten ikusi dutan Just Like That, eta onartu behar izan diot nire buruari, hori esan nahi duzuna, Carrie bat zara. Carrie bat zara batzuetan tentela baino tentelagoa, besteetan atope zure erabakiekin, besteetan hanka sartuz barruraino, batzuetan lagun ona eta besteetan ze lagun txarra, eta diruarekin haze ardura gutxi duzu, konturatu naiz, eta onartu behar izan dio nire buruari, Carrie naizela. Ze interesgarria eta ze polita, ez? Azkenean aldatzen goaz. Eta hori ez ikustea, da errealitatearen parte inimino bat ikustea. Orduan, bai onartzea eta ikustea gure burua aldaketa baten baitan, oso interesgarria da, eta ni ez dakit nola sortzen diran pertsonaia, baina uste dut benetan badutela puntu hori, ez? Guazen egitea izaera bateko, izaera konkretuko pertsona ezberdinak onela jendea honekin identifikatzen da. Eta identifikazio hori gertatzen denean, konexio hori dagoenez, gehiagotan ikusten da, telesaia, filma edo dena delakoa. Nik zurekin lotuta, esaten duzunarekin lotuta Goiuri, ni oso Friends salea naiz, izan naiz eta naiz, gaur egun ere bai, eta nik esaten nuen, eta esaten dut, jendearen pertsonalidadea edo izaera hori nolabait egin dezakegula Friendseko bi pertsonaiak lotuta, ez? Zuzara Phoebe eta Joey, zuzara Chandler eta Monica. Olako gauzak, azkenean identifikazio hori dagolako pertsona, gure izaerarekin, baina kontuan hartu behar dugu aldaketa bat garela ere bai. Eta zer zarazu? Ez dakit, eske nire lagunak estatu dute Rachel eta bestea ez dutela esan, ez dute esaten, nik hori ukatzen dut, orduan nik nahi izan Phoebe eta norbait gehiago, eta hor gaude. Baina, segun, leheno banun argi, Phoebe eta Chandler nintzela, orain ez dut hain argi,
ere ikusten dudalako nire burua aldaketa Aldatzen daukala. da. Aldatzen dalako, Hori da, bai. orduan, bueno, pues hor, konpartitzea jendearekin azkenan aukera polita da ere, Mhm. pues, parraren bitartez, eta, ba, pixkate, bueno, ikusteko ere, baditugula rasgo ezberdinak batzutan antzekoak, baina azkenean, bueno, hor badaude ere hainbat eskola edo, ez, astrologia, bai Mhm. sinisten dezun, edo ez, eneagrama, Mhm. psikologiak ere esaten ditu izaera tipo ezberdinak daudela, eta horrekin, bueno, pues, azkenean pertsonaiak sortzen dira, eta gu sortua gaude horrekin ere. Beti kontuan izan da, filmetako eta telesailetako pertsonaiak badirela karikatura moduko bat, ez? Bai, Hartzen hori duzu kirolaria dena eta Hori da. film batean kirolaria balin bada oso kirolaria izan behar du. Bai. Edo balin bada, ez dakit, pertsona bat, ez dakit, antolatzea gustatzen zaiona dena eta errutinak nahi ditunak, ba, film batean Bai, hori irudikatzeko extremoa. estremora eraman behar da, filmak hori duelako, ez? Azkenean dramaren gorazarrea da Noski. eta eraman behar da. Beraz, kontuan izan da pixka bat karikatura puntu hori baduela, Bai, estremoak direla. Gero Hori gure da. bizitza, existitzen dira horrelako pertsonak? Noski. Mhm. Dena, bueno, nik uste dena existitzen dela mundu hontan. Baina askotan estremo horiek dira hori filmetako pertsonaiak ez gera gu. Galdetu dugu baita ere, ze pertsonaia iruditzen zaien nahiko jasangaitza Hori da, bai. edo Jokatzen duten. jasanezina eta eta erantzun hauek ere, ba, batzuk serioak dira, baina beste batzuk barregarriak eta barregarrienarekin hasiko naiz. Venga. Ea Dona, zuk honen, ez dakit, azalpen bat eman dezakezun. Dora la exploradorako Dora. Aha. Neri sortzen dit ere bai, Ez dut inoiz ikusi, baina olako esket txikiak ikusi ditudanean sortzen dit errefusia bat, oso repelentea da niretzako. Ai, Dora gaixoa, baina Bai, Dora da neskato gazte bat bere motxilarekin ba, abenturak bizi nahi dituna. Nik egia esan ez dut ikusi olako bere ezakit bideo zati osoak, baina ikusi dut bera pertsonai bezala, eta bai sortzen dit, bai, errefusio hori nolabait, bai, iruditzen zait, eta niretzako, niri hori, bai, repulsioa sortzen dit, ez oso, bai, repelentea iruditzen zait, denbora guztian hor, atentzio bat ematen zerbaiti, ez? Mhm. Jazta, ulertu dut lehenengoan. Asko errepikatu da Harry Potterreko Dolores Umbridge. Dalako, Eski Harry Potter Gaiz- jaztuta dakat. gaizkila dalako. Dolores Umbridge da zuzendari, uste dut, 5. liburu eta pelikulan, arroxaz jantzita beti doan zuzendaria eta beti haserre dago ikasleekin, jartzen ditu arau pila bat, eta ikasleek ezin dute ezer egin, Doloresek arau mordoa jartzen ditulako, berez, errepikatu da, Dolores Agian, jenderi Nire ez zaio garaian gustatzen. Rottenbeier andereñoa zen hori. Claro. Heidi Hori, Quarter. hori da, azkenean, bueno, hori bizi izan ditugu askok eskoletan, ez da? Jun, ez zait garbi geratzen ari, mikrofonoa Ez naiz irikitzea edo Irekitzea nahi dut. irikita dago. Mikrofonoa Bai, jokotzan daukazu pixka. Entzuten zaitzen? Bai. Ez dut nire burua entzuten. Ara. Hori, Umbridge nazkagarria dela, da Harry Potterrena, eta da, ez dakit, nik esango nuke fascismoaren irudia bera. Sartzen du ministerioak toki batean ez zaiona gustatzen, ze kontrolez, ministerioak ezin du kontrolatu eskolan bertan gertatzen ari dena, eta sartzen du kontrol hori ezartzera, orduan guztiz ulergarria da repulsio hori. Oso kuriosoa da baita ere, lehen aipatu dugu, zeinekin identifikatuta sentitzen zaren, hainbatek Amelipulaen esan dutela, eta zein iruditzen zaizun jasangaitza jendeak Ameli ere aipatu du. Claro. Segun zeiekin identifikatzen garan, eta hemen niretzako nire gustatzen zait atal honetan, errefuxiaren edo ukatzearen atal honetan argitzea, askotan ukatzen duguna da guk gure buruarekin garen parte hori ez dakagulako onartua. Eta ez degunean onartuta parte hori, orduan besteak nik ezin dut ikusi, edo ezin dizut baimendu zu izatea ni nire buruari permititzen ez dio dana. Orduan, bueno, hor egiteko ere bai, nolabaiteko begira da barruari zergatik edo zertarako bukatzen eta, ez? Nire burua babesteko, edo nire ama horrelakoa delako zelako, edo nire bikotea, edo nire aita, edo nire amona, askotan, bueno, hor badaude gauzak, nire gustatzen zait horretara jolaztea. Telesail zarrak aipatu, jarritu jure. Aipatu izkiguten gehiago, Game of Thrones edo tronuen jolaseko Joffrey Baratheon,
Nik ez dut Bai. ikusi telesaia, baina Bai, badirudi... badu. Beste nezkagarria. Bai, pertsonaia, baditu gola ezaugarri batzuk, ez maitatzeko. Eginda dagoena Bai. ez maitatzeko. Bai. No Country for Old Men-eko Anton Txigur da Javier Bardemek egiten duen Aha. pertsonaia, Koen anaien pelikula honetan, hiltzailea da, eta ez du bat ere, ez dakit, Skruplorik, bizitzarako begirunerik ere ez dauka. Aipatu digute Gregory Anton Gaslight pelikulan, eta Gaslight pelikulaz hitz egin genuen behin bigarren kafean, kontatzeko luz de gas edo terminoa badatorrela pelikula horretatik. Bertan, Gregory Antonek gauzak egiten ditu etxea aldatzen du bere emaztea sinistarazteko, bere emazteari sinistarazteko, bera emaztea erotuta dagoela. Eta hortik dator Gaslight terminoa, eta bida jendeak dio Gregory Anton, eta gero gehien gustatu zaidan erantzuna, Santiago Seguraren pertsonai guztiak. Ostras. Egia da, Konpartitzen dut nik ere. badutela kutsu askok, ez guztiek, baina berak egiten dituen pertsonai askok matxista kutsu hori dutela, eta eskerrak gure entzuleak geroz eta kontzientzia feminista gehiago duten, eskerrak guk ere geroz eta kontzientzia feminista gehiago dugun, eta geroz eta gehiago kostatzen zaigun horrelako pertsonaiak ikustea gertatu zitzaidan. Pasaren urtean ez duela 2 urte esango nuke izan zela El Buen Patron pelikula aurkeztu zuen Leon de Aranoak, Javier Bardem orduan ere protagonista, eta berak egiten zuen, enpresa buru bat zela, eta bueno, langile gazte batekin harremantzen zen, eta ezin izan duen nazka edo iguina sortzen zidan ikusteak, hori, argi eta garbi matxista hutsa zelako pelikulan Javier Bardemen pertsonaia hau, eta geroz eta zailagoa egiten zait hori ikustea. Bai, niri gertatzen zait hori zineman pantailaren atzean ikustea olako pertsonaiek asko mugitzen diate barrua, eta orduan hori sostengatzea, etengabe pantailan emozio konstante bat, jario bat dagoen, eta gauza asko gertatzen ari dira, bata lotuta bestearekin hori digeritzea nolabait, batzutan gelditu behar dut, digeritu eta jarraitu. Gogoan dut pelikula horrekin Goiuri, beste zerbait ere gertatu zitzaizula, elkarrekin ikusi genuen, zinemaldiaren baitan, eta zen publikoaren barrea batzutan zegoela gaitasun kritikorik gabe eginda. Pertsonaiarekiko konplizitatetik. Eta ez pertsonaia erridikulizatzetik. Eta nik ikusten nuen bazegoela empatia puntu bat eta konplizitatea, eta ikusten nuen jendea txalotzen eta barre egiten, eta sentitzen nuen hori, aserretu egin nintzen, bai, kursalean. Gero, telesaien atero duzuenean, gertatzen zaizue, ez da egite, nik Sex and the City ikusi nuenean, Sex on Nueva York, 21 urte edo nituen, eta gustora ikusi nuen, eta gaina gogoan dut orduan lankidatek esan zidala, hau ez zu kontatu kirol kazetarien artean, ze oso neskentzako telesail bat da, eta barra egingo dute, pixkat brometan esaten zuen, baino, eta Baina esate zuen. Bai, en plan, baina, pixat, hola, xamurtasunetik. Hasen, hau ez kontatu hortik. Eta duela, eta batzuk, ez dakit baino beste jarri nintzen, telesaien bat ikusten, film bat atera zuten ere bai, eta ura ikusten, eta genero ikuspegitik bapatean iruditzen zaidan, hemen aldaketa bat dago. 6 urte pasa dira. Aldaketa bat, nigan pentsatzen dut, ez? Baina, esaten, ostras, hau gaur egun, ez dakit konsumitzeko gai izango ginateken. Bai, guztizadoz nire Friendsekin hori baita ere, ez da? Bai. Orain ikusten dut, eta pixkate heldutasunaren kritikotasun horrekin, ikusten dut esatea matxu baitea. Ez, eta, bueno, hausnarketa hori, ez? Eta hori guzti ere guregan dago. Hori da, hor dago, orduan polita da, ez? Aipatzen ari zareten edo garen guzti hau, nola erabili dezakegun ere bai, tresna bezala zinema ikusteko zer dago nere barruan. Ez? Eta ez epaietik, baizik eta kontzientziatik, maitasun eta onarpen guztiarekin pixkat ikusteko zerk ematen dit nazka, zergatik agian, zerrekin identifikatuta sentitzen nahi zer ezin dut, ez? Zuk esatezuna Goiuri, ezin nun jasan jendearen par horik konplizidadea zegola ikusita, ez? Eta pixkat, zer ezin dut jasan nere bizitzan, ez? Nun nago eta zer esaten du hori nitaz. Hori nahi dut, onartu dezaket, ez du nahi onartu, hau da nere errebindikazioa, hori, epaigabe pixkat ikusten eta horrela
hazi gaitezke edo jarraitu hazten beti hazten garelako, eta kontzientzia hori landu bai gure buruarekin eta gure inguruarekin, eta pixkat kritikotasun hori ere bai piztu zinemarekin, eta, bueno, pantaiaren atzean dagoen guztiarekin oso beharrezkoa dela. Nik badaukat pertsonaia bat, agian, ez dakit, jendeari harritzen zaiona, noizbait esan detelako, baina nik ez dut aguantatzen filma oso polita iruditzen zait, baina, bueno, La vida es bella pelikulako aita. Aita. Ezin dut bere alaitasun eta ulertzen dut, bere semeari hori erakutsi behar diola, egoera, Inpostatua delako. egoera da oso ezkorra eta aurrari eragin nahi dio postasun bat, baino ikustea errealitateak nola kentzen duen eta dena alaitasunetik ikusten duen, da jasan ezin duten zerbait errealitatean ere, ze lagun batei baino gehiago esaten diot, jo, baina eske ezin duzu hain ondo hartu dena, ze ez da egia. Baina Persona hori ez da hain ona, eta ikustea hori pelikula batean lehenengo aldiz ikusi nuenetik jasan ezin egiten zait. Bakarrik pertsonaiarekin gertatzen zaizu, edo Roberto Beninirekin bat gehiagotan ere bai. Orokorrean aktorea ere ez dut asko ikusi, ez detelako asko ikusi nahi. Eta hori gertatzen da, ez? Pertsonaiak lotzen ditugula pertsonai, eta hori bizitza errealan ere bai. Zetenok ditugu pertsonai ezberdinak. Ni ez naiz berdina nire etxean, nire familian, nire lagunekin, lanean, pertsonai ezberdinak ditut. Egia da, ez naizela aktorea, beraz ez dut nire parte dira pertsonai horiek, ez? Nolabait. Baina askotan hori eramaten dugu, ezin dut jasan, eta hau gertatzen da bikotetan, ez? Nere bikotean nola den lagunekin, edo nere bikotean nola den beraren familiarekin, baina bai nere bikotean nola den etxean. Bueno, pues hori interesgarria da, eta badago hor meloi bat interesgarria ere bai. Eta honek guztiak eramango gintuzke ondorio batera, ez? Eta bueno, inoiz aipatu dugu hemen, zinea edo kultura bera, ez badala, bueno, nolabait gizartearekiko ardura bat duen arte bat, ez? Eta ardura hori kontziente izan behar duena, baina ez bakarrik tematikoki, ez bakarrik, bueno, ez da egite, oso eraikitzailea edo oso deseraikitzailea den filma egiten dugulako, baizik eta edozein pelikularen atzean, ordu terdi pantaiaren aurrean pasako duen edozein gizabanakoren aurrean ardura bat ere badagoelako. Akaso guztia ez da zinemagilearena? Ez dakit Leon Daranoaren errua den, El Gran Patron ikusten duen publikoak barre egitea txiste matxista batekin. Ze akaso bere helburua hori mai gaineratzea da. Baina Arturo hori egun badago. Ez dakit torrent ikusi zuen zenbat jendek ikusi zuen seguraren kritika. Baldin eta kritika bat bazegoen, hori ere beste meloi bat izango da. Zenbat dagoen kritikatik eta zenbat honek grazia pixkat egiten ditan hortatik. Eta zenbat jendek ez zuen kritika hori edo torrente pertsonaiaren inguruko kritika delako hori ulertu, ez? Hori beti hor egongo da. Azkenean, ikusten duguna beti ikusiko dugu guk gure begietatik, eta horrek hitz egiten dugu gutaz. Zer iruditu zaizu filma honek? Bla, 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 ez? Aipatzen dugu. Eta asko izango da film hori nola ikusi dudan. Nire iritzia hitz egiten du nitaz. Filmaz ere bai, baina asko nitaz. Orduan, bueno, pues horregatik hor, badago nolabait zerri naizen sensibleagoa, batzutan ondokoak ikusi duela film berdina esaten du, ematen du bere iritzia eta esan dezakegu, ostras, naiz fijatu hortan. Edo nik hori ez dut ikusi, edo ez dut sentitu. Ez, azkenean, bueno, sentsibilitate edo begirada ezberdinak ditugu, eta noski hor dago ardura beti bezala. Eta hori da zinemaren xarma. Hori da. Bueno, artearen orokorrean. Bai, azkenean, bueno, zinema hitz egiten ari gara, baina hau guztia arteari trasladatu genieze, oke. Azken 5 minutuak ditugu hemen bigarren kafean, naiz irratian zarete zuzenean, zinemaldiaren egunak, zinemaldiaren gunean, kursalaren pare-parean, naiz gunetik ari gara, baina gaurko menua ere nolabait azpimarratu beharko diogu entzuleari. Bai, Goiuri, oso ondo ari zara honi, saioa saiatzen hori naiz. Oso ondo ari zara? Baina behatu jazu egola arraro ez dudalako besoa dantzan jarri? Ez, ari ginelako gure kutsatxoetan, bata bestaren kutsatxoan sartzen. Bai, dos.
Esaten ari nintzen bezala, menuari heldu beharko diogula, ze gaurko baditugu hainbat estreno, sail ofizialeko filmak, Euskal zinemari agokionez zinemira saiari ere erreparatu nahi diogu june, eta tira, agenda ateratzeko moduan bagara, ze gauz asko gertatzen dira egunero zinemaldian. Bai, gaur, sail ofizialari begira jarrita, arratsaldera joan beharko genuke, ze goizekoak 11:30 zen azken saioa, eta hurrengoa 3:30 izango da, hemen X filmarekin. Hori kursalen botako dute, Lauretan Printzipen El sueño de la sultana ikusteko aukera izango da, eta Antiguo Berrin Lauretan ere All Dirt Roads Taste of Salt filma botako dute. Esango nuke guztientzako sarrera geratzen dira. Bai, baten batean ez dago sarrerarik, baino 7:30 saio bat da hori Antzokizarreko Un amor pelikula da, baino beste guztietan, 6 eta 4 Antiguo Berrin emango duten Fingernails pelikulan, edo 7 kursalean La Praktika filmean, horietan ere sarrerak daude. 8 Ex-Husbands izango da, eta hau ikusteko aukera badugu, pentsatzen dute genero ikuspegia ere oso piztuta eduki beharko dela. Ez dakite zenolako pelikula egin duten, osatu duten, baina... Izenan gatik diozo? Bai, baduela izena eta pelikulak proposatzen duena, ez? Sinopsia ikusita eta protagonistak denak gizonak, eta, badauka... Baina ikusiko dugu, ez dakite. Ikusiko dugu, bai. Eta pixka bat berandu itxiago behatziak laurden gutxietan Antiguo Berrin El sueño de la sultana ere ikusi ahal izango da berriro. Eta amaitzeko gaurko eguna sail ofizialari dagokionez, 9:30 kursalean Un silence, edo A silence ikusi ahal izango da. Et puis un jour, c'était fini. On s'est quitté. Zinemiran ere bada aukera. Laurak eta laurdenetan Mission a Marte ikusteko aukera dago, Printzipe salan. 6:30 Antiguo Berrin Tetuan, eta 7 eta laurdenetan Las Buenas Compañías filma. Eta, ordu 2:30 izango dugu Euskal Zinemaren galan kokatutako Arnasa betean emakume zinegileak, A Deep Breath, Women Filmmakers, eta bere sortzaile den Berta Gaztelumendirekin ere aste honetan aritzeko aukera izango dugu hemen bigarren kafean. Aste azkenean. Eta, pelikula ikusteko aukera izango dugu, noski? Ikusi beharko dugu. Berta Gaztelumendi eta Rosa Zufiak osatu dute, eta tira, balan interesgarria ezpairik gabe, urrengo egunetan, gurean hemen izpide izango duguna azken minutu terdia daukagu, agurtzeko ordua ere bai, eta, gauz asko oraindik kontatzeko geratuko litzaizkiguke, baina tira, bihar berriz ere izango dugu, zuekin egoteko txanda, goizeko 10:05 hemen izango gara naiz irratian, Zurriola etorbidean, naiz gunean, kursalparean, eta ordurako iritsiko dira, estreinu gehiago, eta nobedade gehiago. Dona Pellan Iznieto, eskerrik asko, eta tira, aste honetan pelikularen bat ikusten baduzu, kontuz, gugan sortzen duenarekin. Bintzat, kontzientzia puntu bat piztut eduki beharko dugu eta. June Erromate Diberguren egun hauetan ere entzungo zaitugu, badaukagu dagoeneko preste Hollywoodeko zinema gilez, aktoren eta gidoilarien grebaren inguruko erreportajea eta astean zehare entzungo dugu, baina tira, datorren astelehen erarte. Bai, datorren astelehen arte. Dago Juri ez eizarandia, zu bihar arte. Bihar arte. Horrek ustean kale egin zenuen, baina ja aste honetan ez, Banoa Bertoren bila. Entzule, bagoaz bihar goizeko 10:05 hementxe izango gara zuekin, naiz irratian, bigarren kafean, oraintxe informazioaren txanda, gure uinetan. Eskerrik asko, ondo izan, agur. Et son regard. Keep calm and bigarren kafea.